Gabon guztioi, emakumeen euskal bira hasi da gaur Iurretan, 29. ekitaldia aitzin etapa izan dute gaur. Lanerako txirrindulariek Iurretan hasi eta bukatu da 3 km eta 3 metroko erroiupekoa eta erabat laua izan dute erroiupekoa txirrindulariek eta arratsaldeko 5etan eman zaio hasiera Santa Polonia auzoan eta Iurreta herrian bukatu da. Irudietan gaurko garaia irtetzen Lota Lepisto Finlandiarra, 26 urteko Zerbeloko txirrindulariak ustekabea eman du gaur Iurretako helmugan denborarik onena egin eta gero. Irudietan Evelyn Stevens, orduko errekora daukan Estatu Batuarra eta Rontzini ere. Irudietan Iurrez Oiarbide, Bizkaia Durango taldeko txirrindularia gaur 25. Zeirkatu da bigarren euskaldunik onena izan da. Arabarra 20 segundora iritsi da gaur eta irudietan Evelyn Stevens, Goels taldeko Estatu Batuarra eta hemen gaurko garailea helmugaratzen Lota Lepisto bere marka 4 minutu eta 12 segundo. Orain helmugaratzen Dorleta Eskamendi. Eta 51 segundora zeirkatu da Evelyn Stevens, helmugaratzen 9 segundora zeirkatu da laugarren tokian. Orduaren errekorra daukan emakumea, favoritoetako batzen bera gaur irabazteko, baina laugarren postuarekin konformatu behar izan du Lourdes Oiarbide. Hor, Arabarra 20 segundoko atzerapena izan du eta hemen beste euskaldun bat, Ane Santesteban, Ale Txipolini taldeko oreretarra, hau bere ondo aritu da, 26 segundora amaitu du gaurko erlojupekoa. Atzo 9. izan genuen Durangoko emakumeen sarian klasikoan, lehen euskalduna izan zen, eta gaur maila honean aritu da Ane Santesteban. Esan bezala, Ane Santesteban 26 segundora zeilkatu da gaurko aitzin etapan. Denborak aurrera inala, ustekabea handitzen joan da irudiotan Lepistoren taldekide Ashley Mulman Hego Afrikarra iaz bigarren amaitu zuen emakumen euskal bira gaurko ere favorituetako bat zen, baina azkenean Hego Afrikarra 5. tokian zeilkatu da 10 segundo gehiago behar izan ditu bere taldekideak baino. Bere taldekide Finlandiako txapelduna Lota Lepisto. Ashley Mulman aurten ez du aparteko emaitzarik izan, iaz esan bezala bigarren amaitu zuen emakumen euskal bira, laugarren Estrada Bianche, baita flex balon ere, eta Hego Afrikako txapeldun izan genuen iaz errepidean baita erlojupekoan ere. Zerbeloko txirrindulariak gaur bikain aritu dira, aurreneko 5 tokitan 3 sailkatu baititu. Azken metrotan jadanik Ashley Mulman Iurretara sartzen eta Lepistok baino 10 segundo gehiago behar izan ditu, 4 minutu eta 22 segundu behar izan ditu 3 kilometro eta 3 metroko ibilbidea egiteko. Horra helmugaratzea eta honen bestez 5. postua Mulmanentzat. Hor bere marka. Eta hona hemen gaurko protagonizetako bat Emma Johansson. Azterketa 6 urtik botaka aritu da, dudan izan da bere partaidetza, azkenean medikoaren oniritzearekin parte hartzea erabaki du eta bere onenean espaldimada ibili, azkenean nahikoa egin du Suediako txapeldunak iaz 3. amaitu zuen Emma Johanssonek euskal biran. Azkenean 26 segundora zeilkatu da Wiggle High Five taldeko txirrindularia. Ane Santestebanen denbora berdina egin du berbera eta honen bestez 26 segundo galdu ditu. Hemen Emma Johansson.
Beste elmugaratze bat, orain, hirugarren sailkatu den Carmen Small, estatu batuarra. 35 urteko txirrindularia, Zerbelo taldeko txirrindularia hirugarren sailkatu da, bere taldekidearen gandik, Lepistoren gandik 8 segundora, eta hona hemen, Irene Usabiaga, Euskaldunik onena izan da, 18 segundora sailkatu da, eta leher egin da bukatu du Euskaldunak, aitzin etapa, eta benetan maila paregabe emandu gaur, Irene Usabiagak. Trebea da erroiupekoetan, bihartik aurrera ez du aukera handirik izango, baina gaur bere helburua bete du. Irudietan, Tiffany Cromwell, Australiako selekzioko txirrindularia, hau ere favoritutako bazen, baina ez da hain ondo aritu, saiatu da bai, baina azkenean Lota Lepistok baino 13 segundo gehiago behar izan ditu. Edokiera, ona bizikleta gainean, ona hemen Tiffany Cromwell, azken metrotan jadanik, aldapatxo bat izan dute ibilbidean, zer askorik ez, laua zen, eta azkenean Cromwellek 4 minutu eta 25 segundo behar izan ditu ibilbidea burutzeko. Orain, irudiotan, Elisa Longo Borgini, atzo, Durangon, bigarren sailkatu zena, gaur ordea, 11garren sailkatu da, Tiffany Cromwellen denbora berbera egin du, 13 segundora sailkatu da, Elisa Longo Borgini, bera izan da azkena ateratzen, eta elmugaratzen, eta honen bestez garaipena, Lota Lepisto Finlandiarrarentzat izan da, pozarren zen. Lota Lepisto 26 urteko Finlandiarra, eta entzun ditzagun gaurko irabazlearen da lideraren hitzak. Well, it is a little surprising. Oso harrituta dago bera, harrituta, dena emandu, ibilbidea dena emateko zela esan du, eta benetan harrituta dagoela gaurko emaitzarakin. That's amazing, that's cool. Yeah. Banekin lehenengo postu eta aurren ibiltzea zai izango zala, hemen munduko hobenak dare. Baina, bueno, helburua baizan lehenengo euskalduna izatea, maiotxurie lortzeko, eta, bueno, gustora etorri naiz. Gustora gelditu naiz, duda asko neuzken Bizkarreko minekin etorri naizelako, aurreko egunetan ezin nintzen bizikletan igo ez da, eta orduan, gaur maiotxurie irabaztea, asko gustatu zaiz bai. Eta hementxe daukazue, emakumen Euskal Birako lehen liderra, Lota Lepisto, 26 urteko Finlandiarra, Finlandiako txapelduna, aurten hirugarren sailkatu da Payot Hills klasikoan, 4 segundora bigarren Claire Rose, Britainiarra, hirugarren Carmen Small, 4garren Evelyn Stevens bederatzira, eta 10. Ashley Mullman. Erregulartasunaren maiotare berak jantzi du, Lota Lepistok, eta lehen euskalduna Irene Usabiaga izan da, esan dugu moduan 18 segundora, eta bihar lehen etapa jokatuko dute Eskoriatzan. Gabon guztioi, emakumeen Euskal Birako lehen etapa jokatu da gaur, Eskoriatzan hasi eta amaitu da, 76 kilometro eta 6 kilometroko saioa egin behar izan dute txirrindulariek, eta irteera lerroan bi baja, Lotoko Susana Zorzi italiarra atzo Lepaustaia apurtu zuen erorita, eta baita Bizkaia Durangoko Jogebom iruditan duzuen Holandarra, sinatu du kontrolean, baina euri hasi du urten aurretik, eta ez ateratzea erabaki du atzo sekulako erorikoa izan ostean. Bueno, bai, arazo txikitzu batzuk ginuz, bueno, Ros ate baterako jauz izan, aginek para bat aginek apurtu dauz. Baina, bueno, gaba ez tegu ondo lo, baina berak animuitu dago, eta orduan, bueno, gelditu gara urtengo da bela, zeberak nahi du. Eta urtengo da bela, eta segun zelan doien, eta, bueno, edo aguentuko da bela, edo txarto sentitzen da, geldituko dala. Gogo handiz egaztekuz hor pare baneska, eta ia, asmue da, lehenengo euskaldunena maiotak aur jaztia.
Bai, egia esan pozik, pentsatzen nuen denbora gehiago galtzea, baina erlojupeko bizikletai gabe, inun, baina ixe pozik egia esan. Gaurko lehen etapa, nolako izango da? Bueno, guk Emilia Farin daukagu 7. sailkapenean, eta, bueno, saiatuko gehi mantentzen, eta gero zoze igual mugitzen ere. Zer intentziokin zatozuna? Ni aurrean sartzea, puntuak hartu nahi ditut joko olimpikoetara joteko eta saiatuko nahi lortzen. Bueno, enaiz oso indartxu iristen, pixka berdenago, gehiagik korritu gabe. Mino, bueno, horrimu hartzea, disfrutatzea, gaina etxean, eta, bueno, pozik nago, haber zer datzen den. Nola doa zure esperientzia, Belgikan? Bueno, polita izaten nahi da, diferentea. Korredora asko gaude, klasika gogorra dira niretzat, minon asko ikasten, eta, bueno, puntu hartzen. Espainiako selekzioarekin, denak euskaldunak zarete, ia denak? Bai, gehienak. Guretzak karrera importantea da, gure ekipoak ez datozten ez, Ramon Txokinola mix bat eta hemen txabale. Agertzeko esperantzari bai, karreran? Gaur liurratzeko esperantzakin. Ez dakit, lehenengo portu esan dute pixka gogorra dela, mino motza, orduan ez dakit, eta bihar igual pixka laigua daukela. Pues he tenido un día súper mal ayer, estuve con problemas con la tripa y pues no pensaba que podía salir, pero al final ha relajado un poco y estuvo un poco mejor para hacer el prólogo y pues he dormido bien y pues a ver. A ver cómo responde el cuerpo, ¿no? Eso es. ¿Qué intenciones tenéis para trabajar para allá? Sí, lo que pasa es que siento bien, los piernas está bien, solo pues ya sabes también si tienes problema con la tripa que no pueda hacer nada, pero pues siento mejor de momento y hay que ver. Hortxe duzue gaurko lideratzo etapa irabazi duen Lotta Lepisto finlandiarra mailatoriarekin, eta gaur badirudi osatu egin dela Emma Johansson eta bera izan dugu protagonista nagusia irtera lerroan jende ugari, eta hemen gaurko profila 76 km da 6 metro eta 3 gain untzila 3. mailakoa eta leintzkatzadakoa Bentafria 2. mailakoa helmugatik 7 kilometrora. Etapa laburra, ziztu bizian egin dute txirrindulariek eta esan bezala irtera lerroan ikusmin handia endeslepo egon da Eskoriatzako irtera eta Iruterrietan eman zaio hasiera lehen etapari eta esan bezala ziztu bizian ekin diote egunari txirrindulariek. Aipatu lehen orduko batez bestekoa, orduko 40 kilometrokoa izan dela. Kontrolpean, hasiera batean Biankik nahi izan du etapa kontrolpean eramatea, baita liderraren taldeak Txerbelok ere hortxe duzue Lotta Lepisto finlandiarra, 26 urteko finlandiarra, maillot horiarekin gaur ere bikain aritu da txirrindularia eta oinatiko pasaeran, tarteko helmugan, Esbeitzer tarteko helmugan, esan bezala, lehena Lepisto bera izan da, bigarrena Bekemans, da hirugarrena Ana Trebisi italiarra. 19. kilometroan, honen bestez, Lepistok bere asmoak erakutsi ditu tarteko helmugetako maillota janstea, hortik arrasatera jo dute, txirrindulariek denak bil eginda eta arrasateko tarteko helmugan 31. kilometroan euskaldun bat izan da onena, Biorreizer taldeko Ziortza Isasi, bigarrena Bekemans Loto taldeko izan da, eta hirugarrena Lotta Lepisto liderra. Hortik arrasatetik ontzilara bidea egin du tropelak, hortxe Ollarrak, Ane Santesteban, Zerbeloko txerrindulariak, eta hirugarren mailako mendate honetan, hasi da Zalaparta. Aurrera egin dute, Doris Esbeitzer, Suitzarrak, Mayuko Hagiwara, Japoniarrak, eta Elbiz Pitel, Frantziarrak. Hori gaztatu horretik, lasaiantzean, tropelean, liderra. Eta hona hemen, untzilean gora, lehen erasoa, Audrey Cordon
Frantziarrak egin du, berehala harrapatu du tropelak ordea, eta horren ostean iritsi da arestian aipatutako hirukotearen ahalegina. Untzila, 2 kilometro tardiko aldapa eta batez besteko penditza 8ko hona hemen. Unea, Doris Schweitzer, Maiko Jagiguara eta Edviz Pitel aurreruntz joan diren unean. Igotzen joan ala, atzean geratu dena Frantziarra izan da Edviz Pitel, 74 zenbakia, eta aurrera jo dute Schweitzerrek eta Jagiguarak. Jagiguara, Japoniarra, Zerbelo taldeko Wigel taldeko txerrendularia, 26 urteko Japoniarra, Asiako txapeldun arroiupekoan, eta atzean berriz, kontrolpean, Wigel, Emma Johanssonen taldea. Erritmoa jarriz Japoniarra, Jagiguara, aurrera egin dute biek, 13 segundoko tartea izatera iritsi dira kontrolpean zeukan tropelak iesaldia, ez dute tarte handiegirik egin, eta untzilan Sailans taldeko Schweitzer Suitzarra izan da lehena pankartapean, hortxe dira azken metroetan, aurrera jaudu Suitzarrak, bigarna Jagiguara Japoniarra izan da, Wigel taldeko txerrendularia, eta atzetik 3. postuan Ryabchenko Ukrainiarra izan da, Bianchi taldekoa, hortik bera Eskoriatzara, eta hauei biei, Anna Stricker, Australiarra, batu zaie, hor, Australiarra tropeletik hanka egiten, Anna Stricker, eta aurreko bikotarekin bat egitea lortu du. Hortik Eskoriatzara egin du lasterketak eta azken mendatearen bila joan dira txirrindulariak. Lehintzekatzako mendatearen bila, Bentafria bigarren mailako herriparen bila. Hortxe hirukoa atzean lanean liderra bera, Lota Lepisto, maila bikaina eman du gaur ere finlandiarrak, onamen Eskoriatzako helmugatik igarotzen lasterketa burua, 30 segundora tropela pasada, eta Lehintzikatzako aldapara heldu aurretik tropelak aurreko 3 txirrindulariak irentsi ditu erreleboak emanez ondo 3 txirrindulariak, Schweitzer, Jaginaguara eta Stricker, eta hona hemen Bentafriara bidean harrapatu dituzte 3 txirrindulariak, eta aldapan gora zalaparta ugari izan da, berriz ere saiatu da Wigel taldeko Japoniarra alde egiten, Jagiguara oso larkor aritu da Wigel taldeko txirrindularia, Emma Johanssonen taldekidea, denak bilbil eginda, eta ikusiko duzue nola txirrindularionen taldekidea Jagiguarak nola eraso egin duen berriz ere. Lasaiantzean Emma Johansson atzo tripako minekin gaizki pasa zuen, erroiupeko egin, eta gaur bete-betean aritu da hor Jagiguara, Lehintzikatzaga bidean eraso kolpea joz, baina ez du bere asmoa lortu alde egitea, baina lasterketa gogortzea lortu du. Sekulako zalaparta izan dugu hor, eta Wigel taldea benetan oldarkorra aritu da bigarrenez, saiatu da Japoniarra, multzua 31 bazen eta apurka murrizten joan da, eta hor azken erasoa, Emma Johanssonen erasoa azken metroetan, igoerako azken metroetan,
ziztu bizian, atera da Suediarra, Suediako txapelduna, iaz emakumeen Euskal Biran hirugarren amaitu zuen txirrindularia, eta bere atzetik aitaren metzean atera da Carmen Small, Zerbelo taldoko estatu batuarra. Carmen Small hirugarren zen zerkapen nagusian, Lota Lepisto liderraren taldekidea. Carmen Small, estatu batuarra, esan dugu moduan, 35 urteko txirrindularia, eskarmentu handikoa, Coloradokoa, Durango herrikoa, eta Emma Johanssonek sekulako erakustaldia eman du. Mentafrian gora, lasterketa txikitu, nahi eran aritu da Suediarra, eta sekulako maila duela erakutsi du. Atzoko arantza ateratzea nahi izan du txirrindulariak, Torretako Ama Virginia hor, txirrindularien zaindaria, eta tontorrera bidean Emma Johansson. Tontorrean onena Carmen Small izan da, eta bigarna Emma Johansson. Esan dugu Carmen Small tropeletik atera dela, bat egin duela berarekin, eta azkenean bi txirrindulari hauek aurrera egin dute. Hor azken metroetan hankartapetik Carmen Small, bigarrena Emma Johansson, da hirugarrena Sveitzer. Aldapa bera alde egin dute Smallek eta Johanssonek, eta hor tartea egin dute, jaitziera azkarra egin dute Johanssonek eta Smallek, eta ondo elkarru lertu, eta biak bakarrik heldu dira Eskoriatzako helmugara. Esan dugu moduan, Tontorretik helmugara 7 kilometro, besterik ez. Hor, Ane Sant Esteban migarren multzora heltzen, bikain aritu da gaur oreretarra, maila ona emanez, bigarren multzoan sartu da, 14 segundora, eta onda hemen lasterketa burua Emma Johansson, aurrean Carmen Small, 42 zenbakia, erreleboak emanez, ondo elkarru lertu, eta beraien artean jokatu dute garaipena. Emma Johansson aurten Flanderako Turrean bigarren sailkatu da, Gante Bebelgemen 9. Alfredo Bindan 4. Estrada Bianken 3. Emaitza onak, eta gaur lortu du denboraldiko lehen garaipena azken kilometroen jadanik. Lasterketa burua, atzetik multzoa, 18 txirrindulariko multzoa, eta honen bestez garaipena esprintan jokatu da, eta azkarrena Emma Johansson Suediarra izan da, bere atzetik. Carmen Small sartu da, eta 14 segundora, 18ko multzoari denbora emanez, hirugarrena Giorgia Bronzini Italiarra izan da, Wigol taldeko txirrindularia. Laugarrena Lota Lepisto liderra izan da, eta bosgarrena Amanda Spratt Australiarra, eta honen artean sartu da Ane Sant Esteban. Hor, garailea bere taldekideen zoriena jasotzen, eta laizter entzungo ditugu protagonisten hitzak. Bueno, igual no fue el plan que me voy a ganar esta etapa, pero hemos intentado hacer algo y atacar, y por lo menos la última subida hemos visto la bajada, y ya pues el año pasado también tuvimos esto y lo conozco bastante bien, y la meta estuve más cerca que el año pasado, y por eso pues estuve yo con Carmen. He preguntado porque no sabía de dónde está Elisa, porque normalmente Elisa es lo que está más adelante después del prólogo ayer, y pues ella ha dicho que no, que va, y pues he ganado, y pues siento bien, pero también he hecho pues no a tope toda la etapa. El primer parte he ido un poco más despacio, y
Eso es, así todavía tenemos tarjetas para jugar, ¿sabes? Con Elisa, con yo, con Dani y yo ya también estuve allí y no sé qué cerca estamos en la clasificación, pero todavía faltan 3 días y todo puede cambiar. Nunca sabes, pero día por día es lo más importante cuando haces no sé, sí, cuando son tantos días. Yeah, for sure. I mean, every team... Carmen Esmolek esan dunez, importantea zen maiotoria taldean mantentzea, eta berak esan dunez, etapa benetan gogorra izan da euritsua eta haizetsua. With the rain and the wind and everything, so it was really challenging. Bai, ia esan oso pozik, lehenengo taldean sartuta, uste jarritako helburua lortu genetera eta esperola jarraitza. Honek morala emango dizu ez da hurrengo egunetarako edo? Bai, noski, bueno, Durango ja moralki oso ondo atera nintzen, gaur berriro aurrekoekin egon naiz eta moralki ia esan oso ondo nagoela. Hain maila honean egotea olako zingizan aurrean, handia da. Bai, ia esan munduko txirrindulari honena daude hemen, eta oso pozik. Etapa nolako izan da? Ba, ia esan oso gorra, azkenen motza izan da, egun guztia oso azkartzen geha. Lehenengo portuan aurrekoekin pasa dut, bigarrenan hor moztu egin da, berriro sartu, arazo txiki bat eukide bizikletakin, baina, behintzat aurrean iritsi naiz, eta oso pozik. Hortxe dituzue podiumera igo diren txirrindulariak, eta orain lider aldaketa dugu sailkapen nagusian, bien bitartan hor ikusten dugu gaurko garaia Emma Johansson, eta esan dugu moduan, sailkapen nagusian lider aldaketa dugu. Orain, Carmen Small, estatu batuarra da liderra, Txerbero taldeko txirrindularia, bigarrena Lota Lepisto taldekidea da 12 segundora, hirugarrena Emma Johansson 14, 22 da Ashley Mulman, eta 23 Katarzyna Pawlowska. Esan behar, helmugatan 10 segundo, garailearentzat, bigarrenarentzat 6 eta hirugarrenarentzat 4 segundoko gainsariak daudela horra hor. Carmen Small, liderra, estatu batuarra, Koloradokoa, Julian Gorosperen eskuetatik jaso du garaikurra, eta horra hor, liderra, Carmen Small, estatu batuarra, 35 urteko txirrindularia, euskaldunik onena, Ane Santesteban da, horra hor. Horeretarra, sekulako maila ematen ari da Ale Txipoliniko Gipuzkoarra, eta gaur bederatzi garren sailkatu da, eta sekulako maila eman du saietuaren saria Doris Esbeizerrek jaso du, Silence taldeko suitzarrak, saiatu benetan gaur borrokalari aritu da, eta saria jaso du. Hona hemen gaur arteko lehen liderra, Lota Lepisto, maillot urdina janzten, tarteko helmugetako maillota, gaur borrokan aritu da, maillot hori janzteko, horia galdu du, baina bi poltsikoratu ditu, urdina, tarteko helmugetakoa, eta baita erregulartasunakoa. Eta mendikoa Carmen Smallentzat. Txerbero taldeko txirrindulariak bikain ari dira lasterketa hasiera honetan. Berriz ere Lota Lepisto, maillot berdea berarentzat, erregulartasunaren maillota, eta maila paregabea ematen ari da finlandiarra. Eta hona hemen berriz ere Doris Esbeizer, zein taldekoa, bihar, honen bestez, bigarren saio izango dute txirrindulariek. Etxarri eranatzen hasiko da eta Urkiolan bukatu. Urkiola Otxandio aldetik ioko dute, azken 200 metro gogorak izango dute txirrindulariek, dituzte
Santutegira bidean eta guztira 109 kilometroko etapa izango da. Guraldetik hauxe izan da guztia. Bihar arte, ondo izan! Gabon guztioi, emakumeen euskal birak bigarren saioa izan du gaur, Nafarroan hasi da, Etxarriaren atzen eta Bizkaian bukatu Urkiolan Abadineko auzoan, Santutegian, 109 kilometro, eta irteeran eguzkia eta beroa izan dute txirrindulariek. Irteeran 125 txirrindulari izan dira, besten artean Emma Johansson, gaur ere protagonista, eta Carmen Small liderra. Ibilbidea mendian bukatu da, Urkiolan Santutegian, ordu artekoa nahiko horrekan izan dute txirrindulariek, eta azken mendatea Otsainotik igo dute Urkiola, 3 kilometro erdiko aldapa, 100 eta 111ko erripekin azken metroetan. Irteeran jende ugari, aurrak, Etxarriaren atzen, pozarren irteera ikusteko prest, eta 3:30 eman zaio hasiera lasterketari, bigarren etapari. Etxarriaren asko zalen berotasuna jaso dute txirrindulariek, eta honen bestez 125 txirrindulari atera dira. Atera ezena gaur Kimberley Lekurt, Bizkaia Durangoko txirrindularia izan da, eta honen bestez beste baja bat gehiago izan du Durangoko taldeak lehen kilometrotan jadanik lasterketa, lasai antzean hemen Evelyn Stevens, Wes Dolmans taldeko txirrindularia, orduaren errekora daukan emakumea, baita hementxe Eider Merino ere Bizkaitarra Balmaserakoa, itzuli ona egiten ari da txirrindulari txikia, maila ona ematen ari da Lointekeko txirrindularia, eta zala parta hurrengo kilometretan izan dugu, eta protagonista australiar bat, Luisa Lobbix, Australiako selekzioko txirrindularia, 21 kilometrotan iesean aritu da, horrekan haizea kontra izan du, eta ez du izan tropelaren baimena, kosta egin zaio aurrera egitea, eta lehen sprintetan gaur gainsaria zegoen, lehen sprintean, Heredian, bera izan da lehena 3 segundo hartu ditu, eta 2 segundo bigarren sartu baita, iegaro baita, Emma Johanssonek hartu ditu, eta bat Ashley Mulmanek, Zerbeloko txirrindulari Hego Afrikarrak. Beste 2 segundo kendu dizki honen bestez Johanssonek Carmen Smalley, eta bien bitartean 30 segundora igaro da abantaila, tarte handitu du Luisa Lobbixek, baina azkenean amore eman behar izan du tropelaren aurrean, hortik aurrera, etengabe izan dira erasoak, baina Urkiola Magaleraia denak bil eginda iritsi dira. Azken kilometrotan atzean lasai txirrindulariak, lehen orduan batez bestekoa, 37 kilometro terdikoa izan da Carmen Small, irratetik hitz egiten, gaur ez du bere egunik onena izan. Koloradoko Durangoko txirrindulariak, 35 urteko txirrindulariak, eta bere eguna izan du bai ordea, txirrindulari honek, Emma Johanssonek, suediarrak sekulako erakustaldia eman du beste behin ere. Bere maila zein den erakutsi du. Azken sprint bonifikatua, eta 3 segunduak Emma Johanssonek hartu ditu Zubizabalen. 2 segundo Elisa Longo taldekideak eta bakarra Ashley Mulmanek. Horren bestez, 5 segundo kendu dio helmugara heldu aurretik Johanssonek Carmen Smalley. Azken kilometran saiakerak, eta azken kilometroan sartuta jo du erasoa Emma Johanssonek. Taldea estutu, lepoa luzatu, eta erritmo bizia jarri du suediarrak, dena mandu, ondo ezagutzen izan du igoera, bertan bizi izan baita Emma Johansson Urkiolako aterpetxean, eta azken metroetan, aldapa itogarrian, bera nagusitu da Megan Guarnierren aurrean.
hor azken alegina, Suederraren azken alegina, eta bigarren garaipen arritxi duen bestez, emakumen Euskal Biran. Segundo batera, Megan Guarnier sartu da, Laura Elisa Longo, bostera Ashley Mulman, eta zazpira Jana Solovey Ukrainarra. Euskaldunak ondo aritu dira, han esan testeban 16 garrena izan dugu, 19 segundora, eta Eider Merino 39ra. Liderrak Carmen Smolek 28 segundo galdu ditu. Onamen gaurko garailea Emma Johansson taldekidekin ospatu du garaipena. Eta onamen gaurko etapako sailkapena garaipena Emma Johansson bigarren Megan Guarnier, segundo batera Laura Elisa Longo Bordini taldekidea, Ashley Mulman bostera eta zazpira Jana Solovey Ukrainarra. Entzun itzagun garailearen iritzia. Pues he ido la última curva y antes he estado aquí también en el hotel al lado de la iglesia y por eso conozco bastante bien y pensaba que pues me voy a meta y a tope y me voy a morir y a ver si me gana, sí, pero si no, pues he intentado hacer lo que puedo y al final amarillo y... Bueno, azkenen esperantza beti dago, ez, aurren sartzeko, gaur segundu batzu galditu, baina oraindikan bi etapa daude aurretikan eta oraindikan saiatuko gara horrexeago sartzen. Hori da, eso, ibilbidea badago. Bai, noski, oraindikan noixe, esan bezala bi etapa gelditzen dira eta saiatuko naiz berriro. Onamen gaurko garailea Emma Johansson, garaipena eta lidertza eskuratu ditu Johanssonek. Bera dugu lider berria, maillot horia jantzi du, 20 segundura bigarren tokian Megan Guarnier dago, hirugarren Elisa Longo taldekidea 24ra, 26ra Ashley Mulman eta Carmen Small 5garren 29ra lehen euskalduna. Anes Antesteban da 58 segundora. Hementxe duzue lehen euskalduna Anes Antesteban, itzuli paregabe egiten ari da Oreretarra, eta bera dugu lehen euskalduna 12garren tokian 58 segundora. Bihar hirugarren saioa izango da, berriatuan hasi eta bukatuko da etapa luzea. 109 kilometro eta tartean 3 mendate Mereludi edo milioi birritan igo beharko dute. Guraldetik besterik ez, bihar arte, ondo izan! Gabon guztioi, emakumen Euskal Birako 3. etapa izan dugu gaur, berriatuan hasi eta bukatu da 105 kilometroko etapa, eta benetan etapa gogaikarria gora beratxua eta segurako triskantza eragin duena tropelean. Hasi aurreko irudiak dituzue hauek, kontrolean sinatzen txirrindulariak eta irteera aurretik batzuekin hitz egin dugu. Eta horien artean Ziortza Isasirekin egoteko aukera izan dugu. Bai, bastante txarra urteinaku, gainera errepide txarra die gaurkuak, sorte txarra eukin dugu, baina bueno, saiatuko gaiz jausten, kontu zibiltzen da abertzen handoien dana. Eta, bueno, zu, behintzet, maila honien ari za, ez dakit tarteko lemugetan hor burrukatzen ari zara? Bai, ni bakarrik ibiltena hor bestien kontra, eure daramate beste mail bat, baina bueno, horri ibiltenga eta pixka burruka ibilten gaurekaz, baina bueno, ondo. Bai, ja etapa errezak amaitu dira. Gaur ja saien azten da, eta gaur eta bihar, bueno, eguna pasatzera. Gainera gaur euria dago, kostako errepidea nahiko txarra da, eta bueno, ea libratzen dugun. Eta nolako izaten ari da zuretzat bira hau? Ondo, nik ilusioz hartu dut, berez, etxean korritugu iaia egun guztiak, nik errepideak oso ondo ezagutu ditu, da nire urteko lasterketari gogokoena. Sí, nosotras debemos controlar la carrera porque ya vemos la líder de la general, que es Emma. Nosotros queremos hacer un buen resultado esta semana y ya nosotros vemos cómo la carrera está. Y tú estás dando un gran nivel, estás tercera en la clasificación. Sí, soy contenta de mi resultado, pero nosotros vamos por hacer una carrera dura y
gané la clasificación. Y el equipo, tu equipo está muy fuerte. El equipo es fuerte, todas somos en buena forma y es bon. Indartsu da Wiggle High Five taldea, lideraren taldea Emma Johanssonen taldea hortxe duzu Emma Johansson, bi etapa irabazita eta gaur 105 kilometro izan dituzte txirrindulariek egiteko, tartean 3 aldiz igo behar izan dute merelludi edo milioiko gaina. Ibilbide goraberatsuan, azkagarria eta sekulako triskantza eragin duena tropelean. 10 txirrindulari erretiratu dira eta beste 20 kontrol eskanpo iritsi dira. Gaur atera estena Lota Lepisto lehen aitzin etapako irabazlea izan da gaixorik, ez da atera berriatuan. Lehen metroak dituzue, buruan Carmen Small, mendiko zelkapeneko buruan Sant Esteban, baita liderra Emma Johansson gaur langile bere taldekidientzat lanean aritu da eta azkenean saria jaso dute helmugan. Milioiko lehen pasera daukazue hau, Doris Esbeizer izan da lehena, atzetik bigarna Elisa Longo Borgini eta hirugarna Ashley Mulman Txarbeloko Hegoafrikarra, 9. kilometroan igo dute milioi, eta irudietan lurrean izan da, erorikoa izan du Lorena Llamas, Espainiako selekziokoak, baina ez da ezer gertatu. Berriatuko tarteko helmugan, lehena Bekemans, Anisha Bekemans, tarteko helmugetako liderra, atzetik Jessica Allen australiarra eta Rosela Rato igaro dira. Baina erudiko bigarren igoera duzue hau, burruan bizitu da apur bat erritmoa eta pankartapetik lehena mendiko zelkapeneko liderra izan da. Esbeizer alegin da puntuak eskuratzen, baina Carmen Small estatu batuarra gailendu zaio eta honen bestez ondo utzi dio maillotari Koloradokoak. Gaur eskuan izan du garaipena Carmen Smallek, baina ez du lortzerik izan lanean lideraren taldea Wiggle High Five garaipena nahi zuen, zalapartaren bat izan da azken kilometroetan, baina ederki kontrolatu du lasterketa Wiggleek, Elisa Longo Borgineren bitartez, eta azken kilometroetan saiatu dena Megan Guarnierren taldekide bat izan da Caroline Canuel, Quebeceko txirrindularia, 27 urteko Quebectarra, 50 segunduko errenta izatera iritsi da. Lasterketa gogortzen nahi zuen Megan Guarnierren taldeak, bigarrena baitzen sailkapen nagusian 20 segundola Megan Guarnier, baina lasai zegoen Emma Johansson, talde indartsuna dauka eta gainera tarteko esprintetan, gainsariak zeuden esprintetan 5 segundo lortu dituelako liderrak. Ondarrotik igarotzen Carol Ann Canuel, Quebectarra, bere emaitzarik onena 2014ko munduko txapelketako erroipekoan lortu zuen 7. izan da. Atzean ostera Megan Guarnier, Artega, arerioz inguratuta Wiggleek lasterketa kontrolatzea nahi zuen, errenta txikitzea eta bertan bera ustea Caroline Canuelen ahalegina, eta azken kilometroetan lortu dute beraien helburua. Hor izan dugu lanean Emma Johansson bera ere berriatuko tarteko helmugatik igarotzen 71. kilometroan Caroline Canuel, 48 segundora igaro da Anisha Bekemans, eta 3. Tiffany Cromwell tropelari denbora emanez. Esan dugu ia minutu bateko errenta izan duela Quebeceko txirrindulariak, baina aitaren batean lanen jarri Wiggle eta bera bota du Boels Dolmans taldeko txirrindulariaren ahalegina. Hortxe duzue Menerudiko 3. pasaera, Canuelen izan da, bigarna Gana Solovey Ukrainarra eta 3. Carmen Small, bien bitartean
lanean. Kanuel ibilbide gogaikarria izan du, Lekeitiotik Ondarrorako bidea, gora beratxua, bakarrik lanean aritzeko etzen aproposa, laguntza izango bazuen hobeto ibiliko litzateke Kanuel, baina Wigelen lanak etekina izan du. Hortxe buruan liderraren taldekideak, Japoniarra, Hagiwara lanean, sekulako maila ematen ari da Japoniako txapelduna, eta apurka 30 segundara jeizen ari da, eta 10 kilometroren faltan irentsi du tropelak Carolan Kanuel. Hortxe duzue unea, bigarren postuan tropelean Emma Johansson, Georgia Brontzinirentzat lanean liderra, eskerronekoa, eta honen bezala esprintean erabaki da gaurko etapa, eta garailea azken atxan izan badere Georgia Brontzini, bigarna Carmen Small izan da, eta hirugarna Rosela Rato, laugarren Ashley Mulman, da bosgarna Megan Guarnier izan da. Honen bestez Wigel taldeak bira honetako 3. garaipena eskuratu du Brontziniren bitartez. Horra hor, gaurko sailkapena. Garailea, Brontzini, bigarren Small, 3. Rato, Mulman eta Guarnier. Horra hor taldeko argazkia. Tengo que hacer gracias a todo el equipo. Hoy hemos trabajado duro. Todas las chicas, no una estaba a descanso. Entonces, con el director siempre en contacto, fue perfecto. Hoy quería hacer bien por la selección por Río y las chicas han creído en mí, el director también, y así has ganado. El equipo está muy fuerte, 3 victorias de etapa, 2 con Emma y 1 contigo. Sí, ahora hemos cogido el justo ambiente, el justo espíritu de equipo, y así todos bien mejor. Sí, es que estamos súper fuertes. Las chicas hoy que han trabajado todo el día y pues antes hemos visto el circuito y el parte por la costa. Sabemos que es muy importante estar adelante y es mejor si podemos estar todas, así podemos controlar todo también. Y pues al final, pues en la segunda vuelta ha escapado la de Bulls y solo estuvimos controlando, y en el último momento hemos cogido a ella y he preguntado a Georgia si estás lista para sprintar, y él sí. Y pues por eso también en el último parte ahí de 2-3 kilómetros he ido con todo, solo para controlar, y en los últimos 600 metros he cogido allá en mi rueda hasta el último curva, y pues para mí finito, pero ha ganado mi compañera y estamos súper contentas. Además has logrado 5 segundos de bonificación en los sprints con sí, Daria Bono. También es importante para mañana, nunca sabes lo que va a pasar, y pues un día más. Ahora disfrutar el trabajo que han hecho todas mis compañeras, y estamos súper contentas que otra victoria y todavía en amarillo, que pues no puedo hacer mejor, ¿sabes? Egia esan, bueno, ezagutzen un ibilbidea, orain dela 3-4 urte egin genuen etapa oso antzekoa. Egia esan oso etapa gorra, batez ere kostako errepideo egiten izuna da, segundu bat ere zintza despistatu, momentu hortan ez usteko bat harrapatzen zaitu. Bihar azkeneko eguna? Bai, bueno, ia nola rekuperatzen dudan, zemuzko gorpuzaldiak esnatzen naizan, eta ikusiko dugu bihar. Nolako etapa ikusten duzu? Biharko, ia zen ez dute ondo zautu, baina esan diatenez oso etapa gogorra da, 2 portu omen daude gogorrak, eta gero horko errepidean ez dago metro bat ere zelaia, orduan ikusiko dugu, aber nola dijoan bihar. Baina zuria zuretzat izango da? Bueno, hoi espero behintzat, eta ia sailkapen orokorreko postua ere mantetzen dudan.
Hortxe duzu gaurko garaia Giorgia Bronzini, 32 urteko italiarra, 2 aldiz munduko txapeldun, 2010-2011an, eta saria jaso du gaur Bronzinik, eta hemen liderra Emma Johansson, beste egun batez liderra, bigarrena Megan Guarnier orain 25 segundora, hirugarren Carmen Small 28ra, laugarren Elisa Longo Borgnini taldekide 29ra eta bosgarrena Ashley Mullman 31ra. Han esate Esteban da, lehen euskalduna 10. tokian, minututa 3 segundora, hor duzue Han Esteban, eta bigarren euskaldunik onena Eider Merino da, Lointekeko txirrindularia, 2 minututa 27 segundora. Erregulartasunaren maillota Emma Johansonentzat, eta mendikoa hemen Carmen Smallentzat, Zerbeloko txirrindulariarentzat, hor estatu batuarra, bigarrena izan da gaur, ez du garaipenik lortu, baina hortxe du mendiko sailkapeneko maillota. Eta esan bezala, erregulartasunaren maillot berrea Emma Johanssonentzat. Honena izaten ari da bera Emma Johansson bere azken urte honetan, bere azken bira izango da, onden bestez. Eta bihar izango dugu ondarreko etapa. Portugaleten hasi eta bukatuko da 35 kilometro, 2 mendateiko dituzte, muñekaz eta saltaka balioz, eta gogoratu, lehen kate honetan zuzenean esainiko dizuegula, 12tatik aurrera, uraldetik besterik ez, hauxe izan da guztia, ondo izan. Eguerdion Euskal Telebistako ikusentzule ondo etorri oreka saiora, gaur Portugaleten gara Baiontiko Merkatal zentro honetan izan ere, eta nire atzealde honetan ikusten ari zareten bezala, emakumeen birako azken etapako helmuga hemen jarri dute, eta laster gerturatuko dira txirrindulariak, dagoeneko 4. azken etapa hasiraia da, eta ikuskizuna beraz bermatuta dago. Aste txirrindularitza asteari amaiera emango zaio hemen Portugaleten, eta dagoeneko ikuskizuna bermatuta da. Hemen gaude hemen Portugaleten gaur sekulako leia borroka espero da, ETV baten zuzeneko seinalea ikusteko abagunea izango duzue, orain hasita, eta ordubiak arte sari banaketa protagonistak denetik izango dugu. Dagoeneko txirrindulariek ekin diote gaurko azken etapari, lanari ekin diote da, eta txirrindularitza kontu eta beti bezala Alfonso Arroyo arituko zaigu aldamenean, Leire Olaberria duela. Eguerdion lankidea, gaur Emma Johanssonek oso gertu dauka bere bigarren emakumeen bira, Alfonso. Eguerdion guztioi, horrela da, gertu dauka Emma Johanssonek bere emakumeen euskal bira, bere bigarrena, 2013an irabazi zuen azkenekoz, aurten nagusitasun osoz liderro da, 2 etapa irabazi ditu gainera, eta bere taldea oso indartsu dago gaur. Egun handia da, historikoa, emakumeen euskal txirrindularitzarentzat, zuzenean emango baitugu, azken etapa. Portugaleten Baiontin hasi eta bukatuko da, ia 36 kilometro, eta tartean 2 mendate izango ditu, Las Milekaz, bigarren mailakoa eta saltakaballoz, 3. Eta orain tarte bat emango diogu iragarkiei. Hementxe duzue lasterketa burua, Portugaletetik igarotzen ari da lasterketa jananik, eta buruan Zailan taldeko Alison Tetrick. Estatu batuarra da, Alison Tetrick jaioa dugu erroiupekoetan, eta hortxe hartu du lasterketa burua, eta metro batzuk hartu ditu. Laster igaroko da Portugaleteko tarteko helmugatik, eta hasieratik borrokarako grinez ari dira txirrindulariak. Hortxe hor tropela jadanik irentxe du Alison Tetrick, eta esan dugu moduan,
Borrokarako gogoz, atera dira gaur txirrindulariak, azken eguna dute emakumen eskalbiran, Emma Johansson liderra eta beratzetik datozenek, berari maiotorik kentzeko azken aukera gaur izango dute. Eta agurtu beharrean gara orain, gurekin dugu aditu moduan Leire Olaberria. Eguerdion, Leire? Kaixo, eguerdion. Ongi etorri? Mila esker. Nola, gaur egun historikoa, ez da? Bai, alaxe da ez, emakume txirrindularitzan urte askotan, egon garenok eta nire aurretik ere egon direnak, ez genekien ez, noiz iritsiko zen egun hau, eta, zorionez iritsi da, eta, oso pozik, hemen munduko txirrindulari honenak eukitzagatik, guzti hori zuzenean telebizan ikusteagatik, eta nola ez, han esan Esteban bezalako txirrindulari bat, lehiak sartuta eta hor aurrean ikusteko, nik uste dut egun ederra dela eta horrela bizi behar dela. Lasterketa polita doa, Emma Johanssonen nagusitasuna osoa da, baina bigarren tokian dago Megan Guarnier 25 segundora, hirugarren Carmen Small 28ra, 30 barruan 5 txirrindulari daude, eta gaurko etapa oso gora beratsua da, eta oso batzutan gogaikarria ere. Bai, hori bakoitza daukan egunaren arabera, baina egia da garbi ikusi dena da egun hauetan Emma Johansson izugarri indartsu dauela, izan zuen hor, prologoko egunean momentu txarren bat, eta buelta ematen jakin izan zuen, eta gero ikusten ari gara dena, bere indarra eta bere adoreaz, taldea ere oso indartsua dauka, beraz, ez dut uste, lan egiteko garaian inor faltako zaionik, baina dudarik ez da ere, Boez Dolman bezalako talde batek ez duela garaipena horrela errez oparituko, eta hori lehendabiziko 10 artean minutu bat nazpian daude hor diferentziak, eta etapa ikusitak ze zailtasun dauzkan, nik uste dut, eta gainera ikusita eguraldia ere okertzera doala, 60 kilometro gelditzen dira, ez dira asko, baina gauzak hankazgora jarri daitezkela. Badirudi nahasmena dela ibilbidean, nahaztu egin dituzela txirrindulariak, okerreko bidetik sartu omen dira txirrindulariak, eta ea zer erabakitzen duten epaileek, horri da geldik iesean zikoazen txirrindulariak, tartean Anes Esteban, eta horri da geldik, zain. Bai, iaz mantzitzaigun ere horrelako egora bat, eta azkenean karrera gelditu egin zuten, eskapadan zikoan txirrindulariari denbora mantendu zioten, eta berriro gauzak argitu zirenean berriro danak martxan ipini ginen. Ez da polita olako gauzak gertatzea, batez ere hemen aurrean eskapadan doazenak egongo dira azerreen, baina ea egora argitzen duten eta lehen martxan ipintzen dien. Marka da gero, aste osoan pikan joan da itzulia, emakumen bira, eta gaur egun handian horrelako bat gertatzea. Bai, zuzeneko gauzak gertatzen dira. Hoize, leku guztietan gertatzen dira, ez hemen bakarrik. Bai, leku guztietan, da mundu guztian zehar gertatzen dira holakoak, eta, azarren ikuste dut hortxe, ane bezalaxi aurrean doazen hoie direla, zeren askotan ez da erreza izaten, eskapadan sartzea, eta, espero dezagun, lehen gauzak argitzea, eta berriro, txirrindulariak borrokan ikustean, azkenean horretarako etorri garelako, beraien borroka hori ikustera. Aipatu dugu ibilbidea, 2 mendate ioko dituzte, Las Muñecas, bigarren mailakoa, 39 kilometroan, eta 3. mailako Saltakaballos, helmugatik 25 kilometrora, eta euria egiten badu eta ibilbidea ikusita, borrokarako oso aproposa da gaurko ibilbidea, batez ere Mega Guarnierren taldeak Boelzek apur bat nahaztu nahi baldin badu, gogortu nahi baldin badu lasterketa, ibilbidea badauka. Gogoratu Megan Guarnier bigarren tokian dela 25 segundora, hirugarrenak Carmen Small 28ra, Elisa Longo Borgini bere taldekidea, Emma Johanssonen taldekidea 29ra, eta Ashley Mulman Hego Afrikarra Zerbeloko txirrindularia 31ra. Orain arte aitzin etapan Lota Lepisto nagusitu zen lehen egunean Zerbeloko Finlandiarra,
eta urrengo biak, Eskoriatzan eta Urkiarako santutegian Emma Johansson nagusitu zen, eta atzo berriz bere taldekide bat, Giorgia Bronzini, bi aldiz munduko txapelduna izan dela. Badirudi lasterketa martxan jarri dela berriz, ieslariak martxan dira jadanik, eta honen bestez martxan lasterketa berriz ere, esan dugu, Leire, Mega Guarnierren taldearen zat, borroka nahi baldin badu eta estu hartu nahi baldin badu Wigel eta Johansson, ibilbide aproposa dutela. Bai, eta bueno, Kasia Pauloska edo sartu dute aurreko taldetxo horretan, eta ziurrenik euren taktika izan daitekela, ez? Txirrindulariren bat aurrera bidaltzea, eta atzean Wigel atzo bezala ere lanean gogor jardun behar izatea. Eta ikusiko dugu, zeren azkenean indar parez-pare ipintzen direnean, normalean bintzat indartxoenak garaitzen dute, eta horrekin zai gaude, eta egia esan mugitzen hasteko eta egiten hasteko kilometro gehiegi ere ez dira gelditzen, eta nik uste dut igoera horiek hurbiltzen diren neurrian, hasiko garela pixka bat, aurreko eskapada hau ere eskapada polita da, zeren hortxe daukagu Ane, adibidez, Boelsek ere Pauloska dauka, eta ondo rodatzen duten emakumeak daude, eta ikusiko dugu. Hain artean elkar ondo ulertzen diren, eta zenbateko bidea egin dezaketen. Esan dugu bai, ezta, han esan Esteban maila paregabea ematen ari dela, eta lehen aipatzen zenidan, oso garrantzitsua izan dela Euskal Herritik Italiara joatea, ezta? Bai, azken finean, hanek, bere ibilbidean urte asko egin ditugu elkarrekin, naiz eta, adin diferentzia handia izan, eta, guk gure hasiera Debabarrena taldean izan zen, eta hantxe izan genituen lehendabiziko karrera internazionalak, eta gero, hanek selekzioarekin ere asko korritu du, eta gero azken urteak Bizkaian egin zituen, eta, berak nahi zuen txirrindulari izan, eta apustu eri egitokotan, hemendik ateratzeko beharrean ikusi zuen bere burua, eta azkenean, prestatzaile hon batekin, gogo askorekin, lan askorekin, eta, Italian egia esan ez dela erreza bertako taldetan adaptatzea eta aurrera egitea, baina gauza guzti horiek egiteko gai izan da, eta gaur egun aurreko egunetan bezala niretzat izugarri pozgarria da, ez? Hane aurrenekoekin ikustea, lehiakor ikustea, eta nola ez, motivazioz gainezka ikustea. Gogoratu, Ane Santesteban, sailkapen nagusian 10. Tokian dela, minututa 3 segundora, eta egunero onenen artean aritu da oreretarra Ane Santesteban, eta aipatu behar, 2. euskalduna, maila ona ematen ari dena ere, Eider Merino dela, 20. tokian da, nagusian, 2:27, txikia, baina indartsua Eider Merino. Bai, alaxen da. Eiderren ezaugarria beti hori izan dira, ez? Pisu oso harina du, eta igoera gogorrak oso ondo etortzen zaizkio eta luzeak ere, ez? Eta, beti izaten ditu ordu da batzuk bere konfiantzarekin, baina ja aste honetan gogotxu ikusten zitzaien, eta egunero maila polita ematen ari da, eta beren maila gaur egun ere, ikusita hemen non da bilen, aipagarria da. Hortxe duzue lasterketa burua, tarteko helmugatik, Portugaleteko tarteko helmugatik igaro da. Horra besteak beste Ane Santesteban, baita Wigel taldeko Daniel King, Britainiarra, eta hortxe duzue irudia kotxeak geldituta aurrera pasatzen. Lasterketa buruan, ahazpila une honetan, 40 segunduko aldea izan dute iesaldian doazenek, 12 txirrindulari buruan, eta liderraren taldeak badaezpan hortxe duzu tropela geldik, lasterketa buruare gelditu dute, denborak hartuko dituzte segurunik orain, eta berriro emango zaio jarraipena lasterketari. Hortxe izketan, eta benetan irudi bitxia, ez gaude ohituta horrelakoak ikustera,
hemen urduritasuna izan dira beti nagusi, zeren txirrindulariak hori ikusten da nola zuzendari galdezka dauden, zuzendariek ere ez dute oso garbi izango, ze gertatzen den, eta, bueno, baina bideratuko dute nik uste danen artean, baina, bueno, ez da inorentzat polita, solako egoera bat ikustea. Amorrua sentzituko da olakoetan. Bai, batez ere. Eta gero aurreneko taldea saltatzen dutenean, atzeko pelotoiak segidan atera nahiko du, eta juezak ere, denbora hori errespetatu behar dute, baina, bueno, bideratzen den, eta azkenean, zain gauden borroka hori, ikusten dugun, eta ziur polita izango den. Hortxe da, jadanik, lanean, lasterketa burua, hortxe, Ale Txipolindi taldeko Balgorsta Jasinska, Poloniarra, eta buruan hementxe, Ane Santesteban, Oretarra, iesaldian sartuta, bi sartu ditu Ale Txipolinik, eta aurrera egin nahi du zelkapen nagusian. Bai, bueno, oso apustu polita da, zeren Ale Txipolinen bitxirrindulari honena dira, eta, bueno, aurretik bidali ezkero, beraiek minutu baten bueltan daude, beraz, aurreko guztiak ondo ulertzen balin badira, gauza da, Tanikin bezalako rodadorak ere badaudela hor aurrean, uigelek ipinita, eta horiek ere talde horren erritmoa kontrolatu nahiko dutela, edo behintzet talde horretan joango direla lan gehiegirik egin gabe. Beraz, nik uste pelotoiak ontzat eman balin badu eskapada bat, talde indartsuenek ere interesa ditutelako aurreko eskapada horretan. Hortxe duzue, emakumeen Euskal Birako liderra Emma Johansson, suediarra. Hau ere, Bizkaia Durango aritua, Leire, ondo ezagutzen du Euskal Herria? Bai, bueno, nik urte horietan ez nuen bera ezagutu, baina berak Euskal Herrian hor garai horretako txirrindulariekin harreman oso estua izaten jarraitzen du, baina Nahiarateietxea, Maitane eta hauekin, eta Euskal Herrian lagun asko ditu, eta berak beti azpimarratu du, Bizkaiak bere momentuan eman zion aukera hori, ze etorritzenean txirrindulari izan nahi zuen, baina oraindik profesionalizateko lan asko gelditzen zitzaion egiteko, eta polita da ere, horrela ikusitako emakume bat, nolako ibilbidea egin duen, eta, ia da berak esan du aurten izango dela bere azken urtea. Eta, nik uste bere azkeneko karrera balin bada hemen, eta gainera irabaziz joan albalin bada, hori txirrindulari batentzat gertatu daiteken, uste dut egoerarik politena eta ederrena izan daitekela. Berak esaten du, bere lasterketa kutxunetakoa dela hemengoa, eta ondo ezagutzen ditu inguruak, errepideak, zaleak, eta gustura aritzen da hemen, eta 2013an irabazi zuen, eta aurten bigarrenez irabazi nahi du, bi etapa irabazi ditu, beran nahi izan du moduan aritu da, baina lehen egunean, erroiopekoan, hasi aurretik, botak aritu zen, eta zalantza bat izan zuen atera edo ez atera, azkenean ateratzea erabaki zuen, eta begira, nola errekuperatu den, eta... azkenean txirrindulari profesional baten erantzuna da hori, ez? Naiz da jakin, zure gorputzak egun horretan ez zion eskatuko, gorputza hankak astintzea, baina, profesionala zarenean da badakizunean egin behar duzula, eta naiz da agian zuretzat ez momenturik onena izan, taldearen garrantzitsua zehala, naiz da momentu txarrak izan, gai izan zen, ez? Momentu horri buelta emateko, eta gainera gorputzona ez balin badaukazu 3 kilometro ez erdiko esportzu gogor bat, ez da izaten gauzarik orena, baina behitu, gai izan zen, egun hori ateratzeko, eta hortik aurrera ikusi dugu, benetan zein indartsu dagoen, egia da bira bere ezaugarrietarako oso ongi dagokion itzulia dela, baina ikusi dugu aurreko asteetan, klasiketan ere, bera Belgikan bizitzen da, gaur egun, eta nik uste dut Belgikako arbide guztiak harri-zarri ezagutzen ditula, eta nik Flandesen izugarri gozatu nuen berarekin, lastima izan zen azkenean hain gutxigatik ez irabazi izatea, eta nik uste dut gaur egun emak egin duen ibilbidea, inork ez duela dudari txirrindulari handia dela, eta alaxe izaten jarraitzen duela. Horrela da, gainera lasterketa honetan, txirrindulari askok buru ere hemen, eta datorren asteko fletxan izango dute, prestaketa moduan hartuko dute askok, puntu hartzeko, eta benetan urte sasoi garrantzitsuan dago jadanik emakumeen txirrindularitza ere. Klasiken garaia da, eta askok prestatzen dute bereziki denboraldi hau, eta alde hortatik lastima izan da, zeren Rabobank beti hemen talde zijoa izaten zen, eta, Rabobankeko neskak ere sekulako espektakuloa ematen dakite, eta, pentsatzen dut beren aukera, ziurren Flandes horretan pentsatzen, edo, aurreko egunetako egutegia agian, Holandako itzulia izan dute ere, orduan, agian ez zitzaien ondoegi etortzen, dirara etortzea, baina guk faltan botatzen ditugu hemen, eta espero dezagun urrungo urtean berriro ere hemen bueltan izatea.
Tropelburuan lanean liderraren taldea, Wiggle, talde indartsua dauka, besteak beste Maio Hanssonek lanerako, Giorgia Brontini dauka, hor ikusi dugu, bigarren postuan, 2 aldiz munduko txapelduna izana, eta tropelburuan Maioko Jakiguara, Japoniarra, benetan langile aritu da itzulenetan, lan eskerra egin du Johanssonen alde, maila ona eman du, eta hor da lasterketa kontrolatuta Wiggle, gainera iesaldian bat sartu du, ordezkari bat, Daniel King, Zerbelok ere sartu du, zugoratu, Zerbelok Carmen Small daukala 3. tokian, 28 segundora, Zerbelok Clara Koppenburg sartu du iesaldian, eta bada espada, Wigglek ere bat, ordezkari bat bidali du, eta momentuz kontrolatuta dauka lasterketa Wiggle, benetan talde indartsua, Leire. Oso indartsua, eta bueno, Danikin bezalako txirrindulari bat, bera pistatik dator, txapeldun olimpikoa da jazarpenean, eta munduko txapeldun ere bai, behin baino gehiagotan, eta bueno, bat amalez aurten jazarpen, taldekako jazarpenetik kanpo utzi zuen, bere selekzioak eta berarentzat, bueno, ezen oso berri ona izan, baina alata guztiz ere talentu izugarria duen emakumea da, Wiggle taldean nik uste dut egitura oso egokia aurkitu duela, eta besteren lan egiteko inungo arazorik ez duela izaten, beraz, bueno, mendian nahiko hobetu du, aurreko egunetan ere, bueno, nahiko ederki ibili da, eta nik uste dut talde horretan bera eroso joango dela, eta bueno, bera Wigglentzat ere beste aukera bat dela. Lasterketa buruak jadanik minutu bateko errenta dauka, eta momentuz kontrolpean dauka Wigglek lasterketa, baina ibili beharko da, Megan Guarnierrek ere ordezkari bat sartu durako iesaldian, baita Carmen Smallek, eta bidea egiten ari dira aurrekoak, 56 kilometro helmugarako, eta Leicester ekingo diote eguneko lehen igorari, baina aurretik Muskizko tarteko helmuga igaroko dute, horra hor. Wiggle taldea, liderraren taldea lanean, ez du ustekaberik nahi, bere nagusitasuna erabateko izan da aurtengo emakumeen euskal biran, eta aipatu behar, Leire, talde benetan indartsuak daudela hemen, itzulenetan munduko onenetarikoak, onenak ez badira. Bai. Hor daude Megan Guarnierren Buels Dolman, Zerbelo Wiggle, Horika falta da. Horika falta. Eta Rabobank bera ere. Bai. Dena ezin da, gulturretik kanpo geratu da lasterketa hau, eta maila ona lortu du azkenean. Bai, maila polita lortu du, baina egia da, Horika normalean ohikoa izaten dela karrera honetan, eta Rabobank bera ere ez. Eta baina daudenak nik uste dut karrera oso polita egiten ari direla, eta gozatzeko aukera izan degula egun guztiotan zehar, eta gaur badirudi eguraldia ez dutela lagun izango, baina gaur ere beraiek gozatu eta sufritu alduten, eta guk ere gozatu beraiekin. Aipatu beharra, helmugan gaintzariak daudela, 10 segundo garailarentzat, 6 bigarrenarentzat eta 4 hirugarrenarentzat, baina biderrian ere Aiako muinoan sprint berezia dagoela, eta hor ere gaintzariak izango direla. Lehenarentzat 3 segundo, bigarrenarentzat 2 eta hirugarrenarentzat 1. Hortxe duzue, lasterketa buruan, Ane Santesteban, Egan Guarnier, Alison Tetrick, Clara Koppenburg, Malgorzata Jasinska, Dalia Muccioli, Ilona Huexma, Daniel King, Anisa Bekemans eta Luisa Lopix, Australiako txerrendularia, eta Simona Bortoloti. Eta Danikin hor atzean lasai. Bai, lasai, hoize. Ia mantxotzen duten erritmoa, oztopatzen da apur bat. Bai, hori. Oztopatzen ez duten bitartean eta hor doazen bitartean, okerragorik ez, baina oso garbi ikusten da, aneren intentzioa ere, zeko gokin dijoan, segur ondo aurkitzen dela, eta berari eguraldiak ere ziur gaur berdin zaiola eguzkia izan edo euria izan, bera horra aurrean dago, minutu batetara daude,
eta hortxe egin nahi dute bidea, eta bueno, igoera igotzen denean, iristen direnean ikusiko dugu, ez, talde horretan ere, nortzu diren indartsuenak, eta taldeak elkarrekin jarraitzen duen, edo, bueno, posible da ere, hor bata besteari atakeak egiten hastea, eta hor ikusiko dugu nor dagoen indartsu, eta ea zer gertatzen den. Hortxe duzue, tropelaren irudia, esan dugu moduan Wiggle High Five taldea buruan, iesaldiak minutu batenko errenta dauka, Megan Gubernier dagoela esan digute, baina horrela bada, Wigglek ardura hartu behartu batzean eta bertan bera bota iesaldia, Megan Gubernier 25 segundora baitago. Hortxe sartu esan dugu moduan Daniel King, Wigglek muskizeko tarteko helmugara bidean lasterketa, euria dute lagun, bidaide, eta horrek erabat gogortuko du gaurko azken saioa. Hortxe, Japoniako txapelduna Mayuko Hagiguara, Elisa Longo, Emma Johansson eta atzean mendiko zerkapeneko buruan dagoena Carmen Small, estatu batuarra, 3. tokian da, 28 segundora, Carmen Small, hau ere, veteranoa. Bai, veteranoa, baina bueno, bere historia irakurria da kapai baino berago eta berandu hasi zen txirrindularitzan, eta bueno, egon zen espeziala izen taldean ere, eta bueno, talde horretan egon diren guztiak bezalaxe erlojuaren aurka oso espezialistakuna izaten dira, baina bueno, berak erakutsi duen bezala ez da bakarrik erlojuaren aurka ondo defendatzen, baizik eta egun hauetan mendian ere oso fin dabiz, eta bueno, oso emakume kompleta esaten den noietakoa, ez ezaugarri asko ditu eta onak ere, eta bueno, karakter aldetik ere oso alaia izaten da, eta nik uste dut taldean eukitzeko emakume horietakoa dela. Xarruelo berak ere beste txirrindulari bat ere badu, 5. tokian barkatu, Ashley Mulman, Ego Afrikarra, 31 segundura, hau ere, iaz, Udimean izan zen, Ego Afrikarra. Bai, bueno, punta-puntako txirrindularia da, eta beti, bueno, bere ezaugarria, hori, ongi igotzea izaten da, baina horretaz gain ere ondo rodatzen du, eta aurreko egunean prologoan, bizikleta, relojupeko bizikletari gabe ere aurreneko 10etan ibili zen, eta hori egiteko gaiten txirrindularia, dudarik ez da, osoa dela. Tetrik ere ordoa? Bai, eta pasieran saiatu da bakarrik aurrera egiten, Alison Tetrik. Nik uste hor bakarrik baino leku hobean doala orain, hainbesterekin babestuta. Bai. Eta iesaldian doana, ez da Megan Gubernier, Katarzyna Pawlowska, World Dormanseko txirrindularia da, poloniarra, beraz, momentuz, ondo dakio lasterketa Wigglei, Johanssoni, eta orain txiraka, Dalia Muccioli. Bai, gainera Pawlowska, pistako espezialista izan da, aurten munduko txapeldun izan da, puntuazioan, eta, bigarren aldia da munduko txapeldun dela, eta bere ezaugarrien artean ere hori izaten da, oso rodadora ona da, eta, bizkorra ere, zeren taktikoki karreretan oso ondo mugitzen da, eta, boeltzentzat ere, garantiba da bera aurrean izatea. Atzean duana Anisha Bekemans da, tarteko helmugetako liderra, puntuak biltzen nahiko ditu orain lotoko txirrindulariak. Interes desberdin asko gaur hor karreran, eta interes guzti horiek batzen direnean eta denei ondo datorkizienean, normalean eskapadak bidea egiten du, ez? Eta ikusiko dugu hori batez ere igoerara iristen direnean, ez? Indarrak nola dauden eta nor daukan nor baino intentzio gehiago. Eta iesaldian sailkapen nagusian hoberen kokatuta dagoena, Anes Antesteban da, 10. minutu eta 3 segundora, beraz, momentu honetan, liderarekin denbora berean da, Johanssonekin. Eta Jasinska, bere taldekidea, hortxe postua gorago dagoena, biak oso gertu daude eta biak hor aurrean daude. Van den Bos, gazten artean onena, Holandarra, egunero aurrean dabilen txirrindularia, eta aurrean Carmen Small,
Durangokoa, baina Coloradoko Durangokoa, estatu batuarra, 35 urte ditu, eta gaur irakurri dudanez, berandu hasi zen txirrindularitzan, eta matematiketako irakaslea da. Horrezkapenak egiten omen ditu. Ez dut uste orain klase asko ematen ariko den. Baina bai, oso ohikoa da, ez? Naiz da, emakume txirrindulari profesionaletaz egiten aritu errepidean oraindik, naiz eta hori puntan ibiltzeko gai diren txirrindulariak izan, danak dute, ogibide bat edo aurretik egina edo behintzat prestatua, txirrindularitza amaitzen direrako, lanean jarraitu behar delako eta bizitza ez delako amaitzen, txirrindularitza amaitzen denean. Eta ikusi dugu, tropelburuan tiraka Giorgia Bronzini, atzoko etapako irabazlea, Giorgia Bronzini, bialdiz esan dugu munduko txapeldun, eta lanean, Emma Johanssonen lanean, eta aipatu egin barra, atzoko etapan, Johanssonek beraren lan egin zuela. Bueno, hori da, Wiggle bezalako indartsu batek egin dezaken, lujua da beraientzat, ez? Azkenean danak dira indartsuak, non gai dira bata bestearentzat lan egiteko, besteak irabazteko, eta azkenean oso garbi ikusten zaie kanpotik ere oso talde giro ona dutela eta eskuzabala direla ere, ez? Naiz eta bate jakin naiz da bera irabazteko gai izan, besteari laguntzen dionean gero hori gauza horiek danak bueltan etortzen dira eta Bronzinitaz gauza ona asko esan daitezke, ibilbide izugarri luzea egiten ari da, munduko txapeldun izan da, behin baino gehiagotan, bai errepidean, bai pistan, eta gaur egun ikusten taldean kapitain lana bera burutzen duela, eta esperientzia aldetik ziurrenik hor dauden txirrindulari guztietan berak adina karrera ez dituela inor, eta nik uste dut berak argi dakila egoera bakoitzean nola jokatu eta zer egin behar den, eta hori talde batean beti oso garrantzitsua izaten da. Eta ikusten denez, etapa bukaeratan, aditzera ematen dute eta ikusten denez, oso giro ona izaten dute, etapa irabazitanak elkartzen dira. Polita da hori. Polita da azkenean beraitako batek irabazteko beste guztiek lan egin behar izan dute. Eta metara iristen zarenean zure posa, zure taldekideekin banatu izatean, ikuste dut hori bezalako momentu politik ez daukala txirrindularitzak, ez? Eta hori talde batzuetan oso nabarmen ikusten da, eta beste batzuetan ez hainbeste. Eta Wiggle bezalako talde batean askotan ikusten da eta kanpotik begira gauden ontzat, izugarri da politak. Hortxe dituzue, eskerretara azterketa burua, atzean tropela, Jagiguara Japoniako txapelduna lanean, eta aipatzen ditugu atzerriko taldeak, kanpokoak, baina hemen zoritxarrez egoera ez da hainona. Ez, oraindik garbi ikusten dena da, atzerriko txirrindularitzak emakumezkoetan azken urtebetean edo azken 2 urte hauetan sekulako evoluzioa egiten, sekulako bidea egiten ari dela, eta hemen oraindik profesionaltasun hori talde egitura profesionalak kategoriz badira, baina txirrindulariai profesionalizateko aukera ez zaie ematen, normalean zailtasun askorekin ateratzen dituzte taldeak aurrera, eta taldearen egitura ere ez da profesionala izaten, beraz, gaur egun oso zaila da, hainbeste talentu duten emakumeen aurrean, eta egunean 5-6 ordu entrenatzen duten emakumeen aurrean, lehiatzera joatea profesional ez diren txirrindulari horiekin, ez? Eta ea, poliki hemen ere egiten den bidea, eta, ea, izaten ditugun ere, kondizio onak dituzten txirrindulariak, eta gero kondizio horiek, hobetzen laguntzen dizkieten prestatzaileak, eta egitura egokiak, noizbait, goi maila horretara iristeko, ez? Baina azkenean bide luzea izaten da, eta bide horretan, gauza asko elkartu behar dira, eta ikusi, ez genuen espero, inoiz telebistan gure karrerak ematea, eta agian bestea ere, etorri daiteke, ez? Baina egia dena da, apostua serio egin nahi dut izan duten txirrindulariak, kanpora joan behar izan dutela, Ana Sanchiz, Ane, eta, aurrean, gure aurretik, Johannes Omarriba bera ere, kanpoan Italian ibili zen, Eneritz bera ere, Italian ibili zen, eta ez da txarra ere, askotan igual, hemen talde indartsuagoak izango genituen, dana joera izango genuke etxean gelditzeko, eta txirrindulari bezala ere, kanpora irten ezean, sekulako esperientzia pila eta gauza pila ikasten dituzu, eta egia da ere zure jarrera oso ireki izaten dela, ez, kanpora joan behar zeanean, beraz, ez dakit, nik beti esaten dut, dana etxean eduki izan banu, ez nuen beste pausorik emango,
eta azken finean kanpora joan behar izate horrek ere, niri gauza izugarri eman dit, eta gauza izugarri pila ikasi ditut, beraz, balantzea azkenean beti positiboa da, baina polita litzateke, Euskal Herrian benetan talde profesional bat eta bertako txirrindulariak profesionalizatzea hori, ikuste dut, urrungo pausua izan beharko lukela. Han esan Esteban aipatu dugu, baina baita horra Dorleta Eskamendi, bera ere bila korritzen ari Espainiako selekzioarekin, baina Belgikan ari da talde baten. Horixe da, Dorletak ere bere apustua egin nahi zuen, eta gogoa zeukan pixkat, Euskal Herrian egiten zen, edo Espainian egiten zen txirrindularitzatik irteteko, eta Belgikako talde batean dabil, eta Dorletagatik gauza honak bakarri dauzkat esateko, zeren eta taldekide moduan talde buruarekiko dena ematen duen txirrindulari horietako bada, horretaz gain izugarritazko umore hona izaten du, eta askotan, bai Dorletarekin, bai enerekin, da bai askorekin, beste askorekin bezala momentu on eta txar asko tokatu zaigu pasatzea elkarrekin, eta, Dorleta bezalako taldekideak izatea ondoan, niretzat, bintzat, esperientzia sekulako aberasgarria izan da. Espainiako selekzioa aipatu dugu, eta esan behar, gehienak, euskaldunak direla. Horra aritu dira Irene Usabiaga, Anna Usabiaga, Dorleta bera, Ainara Albusto, Irene arazoekin ibili da, Bizkarreko arazoekin, lehen egunean erroiupeko ona egin zuen jurretan, baina esaten zian gaizki zebilela Bizkarretik eta asko sufritu zuela eta gaur ez da atera. Irene erentzat egunik onena prologoko eguna zen, berarentzat distantzia egokiena hori delako. Eta, Euskaldunei begira, egia da, Espainiko selekzioak beti gehienak txirrindulari euskaldunak izaten dituela, zen eta, estatu guztian begiratzen badezu, azkenean hemen dau txirrindulari kopuru gehiena, hemen ditugulako ere, karrera gehiena. Eta, Ramontxuren kasuan, berak aukerak eta egiterakoan, limitatu aurkitzen zen ere, zeren ane Italiako taldearekin korritzen zuen, talde profesionalak daudenetan, bai Bizkaian eta Lointeken daudenak taldeekin korritzen zuten, eta berak, Ana eta Irene bezalako pisteako espezialista diren txirrindulariak, eta gero, Ainara Albusto ere beti selekzioan hori izaten da, taldekide moduan ere lan asko egiten du, eta taldeari asko ematen dio. Eta, oso fin ibili dena Lorena Llamas izan da, atzeroriko bat izan zuen, eta, azken denboraldian azaldu den emakume bat izan da, eta, oso pixuarineko emakumea da, eta, igoeratan oso ondo moldatzen dela, erakutsi dugu hauetan. Hemen duzue, tropelburua jadanik izaldiko horrezkari bat irenzten, Simona Bortoloti, aurrean hor jarraitzen dute lanean, batez ere Ale Txipolinikoek 3 horrezkari ditu, Sant Esteban, Dalia Muccioli eta Malgorza Jasinska Poloniarra. Bere intentzioa argia da, Ale Txipoliniren intentzioa zein argi dago. Bai, eta niri ere egun hauetan nabari zitzaionez, zerbait egin nahi zutela, eta zerbait saiatzekotan nik uste dut azken eguna dela, itzuli hauetan saiatzekoa. Eta, hiru fitxa dauzka mugitzeko, eta hiruen artean, segurazki, indartsuen aurkitzen denak, bere mesadetan egingo dute lan, eta, laizter konturatuko gara, egin fitxarik garrantzitsuena. 12 dira lasterketa buruan, eta Berroi segunduko aldea, Berroi eta 2, minutu bateko errentare izan dute, momenturen batean, baina apurka beran egiten ari da aldea, hementxe Malgorza Jasinska Poloniarra, Poloniako txapelduna. Txirrindulari fina, izugarri polita da bera pedalaira egiten ikustea, dana oso erraz egiten duelako, eta indartsu dauenean ere, niri izugarri gustatzen zaidan txirrindulari bada. Ale Txipolini lanean, Dalia Muccioli, atzean gurpilari itxatita Ane Sant Esteban, sailkapeneko lehen euskalduna, 10. tokian da Oreretarra, egunero aurrean ibili da euskalduna, Kopenburg, Zerbeloko Carmen Esmolen taldekidea atzean, eta apurka aldea beran egiten ari da, Wiggles taldearen lanari esker. Zagiguara lanean Ozana,
eta lan eskerga egiten du beti hasierako kilometroetan, eta hor gero hartzen diote lekukoa, Frontinik, Elisa Longo Borginik, benetan izenak ikusita sekulako taldea dauka. Bai, sekulakoa, eta bueno, ia da ez dago hor talde buruan, baina lehendabizilanean aritu dena Audriko frantziarra izan da, eta bera bere herrialdeko erlojupeko txapeluna da ere, beraz hori ikusten dugu, ez, langileen maila, zein mailatakoa den, eta bueno, gozada bat izan behar da, talde horretako zuzendari izatzea, ez? Uste dut, hainbeste txirrindulari indartsu dauzkazunean, eta gainera badiru edanak esana ondo egiten dutela, bueno, ziurrenik berako etxean gozatzen jongo dela. Laizterrekin diote lasterketa buruan Las Muñecaseko gainari, Las Muñecaseko gaina, bigarren mailakoa, 4 kilometro pasatxoko igoera, batez besteko pendiza ia zazpikoa, 6 terdi pasatxokoa, eta badu aldaparen bat pikoa, 1,11koa, horrek mina egingo die seguruenik. Baina anerentzat adibidez, manda horiek egokia dira. Bai, eta ja, Sinzka berarentzat ere. Eta, bueno, beraiek ere horren bila joango ziren ziurrenik aurretik. Hortxe, ikusten ditu Ale Txipoliniko txirrindulariak, beraien asmoa argia da, eta ikusi behar zer gertatzen den gaur sailkapen nagusian, borrokarako gogoz dira txirrindulariak eta. Megan Guarnier gogoratu, 25 segundora dela, Megan Guarnier garaile izan da aurten Durangoko klasikoan, lehen egunean, esprintean Elisa Longo Borgineri nagusitu zitzaion, eta hortxe dugu estatu batuarra bigarren tokian, eta ez dakit, gai izango ote den, 25 segundoiek Johanssoni jateko. Bai, bueno, Poelsek segurki izugarretazko denboraldi egiten ari da urten, Lizzie Armstead bera ere izugarri ondo da bilelako, eta bueno, taldekideak ere oso indartsu da biltzalako, eta orain arte uste dut egin dituzten munduko kopa guztiak irabazi dituztela, eta bueno, Megan Guarnierrek erakutsi zuen Durangoko sarian bere ere indartsu zegoela, eta horretxegatik beragatik ez, pentsatu denuen, bueno, gaurgo eta saiatuko zirela, eta bueno, orainik ez dugu ikusi, eta ikusiko dugu, batzean lanean datorren talde horretan, baien Max eta Poelsek, bueno, antzeko ere izaten duten, eta, bueno, posible litzatik ez, gaur oraingoan, bueno, beraiek ez dira bastea, besteak, beraiek ez dira pozik izango, baina beste norbait bai. Armstead aipatu duzu munduko txapelduna, hemen egotekoa zan, baina justu bezperan, aurreko egunetan gaixotu gintzen, eta ez du posible izan hemen korritzea. Bueno, ikustekoa izan da, Armsteaden aurtengo denboraldia, eta bueno, gero beti ala izaten da, gauzak ondo irteten hasten direnean, inertzia horiek ere ekipoetan nolabait kontagiatu egiten dira, eta gauzak arteratzen hasten direnean, badirudi bakanak ondo joaten dela. Eta alderantziz ere berdina gertatzen da, ratxa txarra sartzen direnean, badirudi danak atean lotuta joaten dela, Eta bueno, dudarik ez da, berak hankak, bueno, izugarri indartsu dituela momentu honetan, eta bueno, lastimo bat izan da, bera gaixorik izatzea, zeren eta horrelako ibilbideetan oso ondo moldatzen da, eta bueno, txirrindulari bezala nik uste dut, dana ondo egiten dakien emakume horietakoa dela, eta bueno, nik arerio izan nuen pistan, baina bueno, herrialdi indartsuetan gertatzen den bezala, Erresuma Batuan omniuna egiten hasi ginean 2010ko munduko txapelketan biok podiumean izan ginen, eta orduan berari arazo bat sortu zitzaion, Laura Trot izenekoa, bidean zetorren, eta bueno, omnium probarako berak baino ezaugarri hobeak zituela iruditu zitzaion, British Cyclingeko buruei, eta bera munduko bigarren izan da, munduko txapelketan, errepidera joan behar izan zuen, eta bueno, denbora bat izan behar izan du, bere kualitate guzti horiek punta ateratzeko, eta gaur egun pelotoian nik uste dut bere pareko txirrindularirik ez dagoela, baina bueno, era guztietara bere aurtengo helburu nagusia joko olimpikoetan dago, ibilbidea ere nik uste dut bere aldekoa duela guztiz,
Eta, bueno, ikusita denboraldia nola hasi duen, dudarik ez daukat, motivazio gainezka izango dela, eta izugarrizko konfiantza izango duela, urrezko domina hori lortu ahal izateko. Sekulako denboraldia egiten ari da, begira, Leire, Flandereko turra irabazi du. Alfredo Binda ere, Estrada Bianche, On Loop Het Newsblad klasikoa ere. Lau garaipen handi klasikoetan, eta gero Gante Bebelgemen, 17. sailkatu zen, baina zako lau garaipen lortu dituen. Eta nola, batez ere, nik uste dut garrantzitsuena dela lan hori baloratzeko garaian nola irabazi dituen zeren, eta denetan iritsi da. Norbaitekin edo bakarrik, baina denetan iritsi da. Eta azken 30 kilometroetan berak ez dut dudarik izaten, emakume azkarra da, baina beran ikuste indartxu sentitzen dela eta konfiantza guztiarekin dijoala, eta gero hori izan dugu bezala, bat ateratzen zaizunean, besteak segidan etortzen dira, ez? Baina noski guzti hori ez da lortzen, forma puntu indartxu bat izango ez balu. Hortxe duzue tropela sokurta igarotzen, errentak nabarmen egin du bera, 21 segundo, tropelea bilbil eginda, lasterketa burua duzu hause, euria, goitik bera, errepidea guztita, hotza, izea, denetik dute gaur txerrendulariek, asko sufrituko dute gaur, eta segurenik triskantzare egingo duela, atzo bezala, atzo ere euririk etzuen egin lasterketan, berriatuan, baina ibilbideak sekulako triskantza egin zuen tropelean. Ibilbidea baino abiadurak, ez? Bai. 10 erretiratu izan ziren, da 20 kontrolez kanpo iritsi ziren. Bai, pixka bat, leheno esan dugun horren hildotik, hemengo txirrindulari asko, aukera izan dute, itzuli handi batean parte hartzeko, baina, beraientzat ere, momentu bat izan daiteke neurtzeko, ez, beraien non dabiltzan, eta mundu mailako txirrindulariak, ze maila daukaten, ez, eta zenbat lan gelitzen zaien egiteko, maila horretara iristeko, baina nik uste dut, beraientzat esperientzia guztiz positiboa dela, eta ziurrenik naiz eta momentuan arrabia puntu hori izan, kontrolez kanpo gelditu zarelako, txirrindulari izateko espiritua duenak edo, bihartik aurrera ziur lanean gogor hasten direla, ez, urrungo urtera begira, egoera hori berriro eman ez dadin. Lasai orain, San Alba da Emma Johansson, era botako dute aurki iesaldia, hemen Ashley Mulman, Ego Afrikako txirrindularia 5. tokian da sailkapen nagusian, erregulartasunaren mailota jantzita drama, baina berez Emma Johansson da sailkapen hortan ere onena, baina hori dramanez, berdea, bigarrenak, drama Ashley Mulmanek, iez, podiumera egon zen Ego Afrikarrak. Mulman eta ondoan Evelyn Stevens, eta, agian askok ez dakite, baina Evelyn Stevensek dela hilabete gutxi orduko errekorra egin zuen, Coloradon, eta, berak errekorra hori egin duenetik, hemendik aurrera saiatuko diren emakume kopurua asko murriztuta utzi du zeren, eta ordubeteko lan egin zuen, 48 kilometro orduko media bat lortuz, eta hori lortu dezaketen emakumeak munduan ez dira asko, nik uste dut, 5 bueltan gelditzen dela, asko jota 10 txirrendularien esku gelditu daiteke hori, eta ikusiko dugu ziurrenik ere, ez, errekorro hori joko olimpikoak bezalako helburu potoloa pasatzen denean, egon daitezke, bai bandik, bai pleuten eta emakume horiek saiatu litezke, ez, hobetzen, baina harrigarria iruditu zitzaidan, bere mailako txirrindulari batek, Coloradoko belodromoa ez da belodromorik azkarrena eta egokiena, eta bertan, abiadura horretan ibili izan bada ordu bete batean zehar, beste belodromo egokiagoak badaude, eta berak 48 media lortzen badu, eta kondizio hobeekin hobetoago egiteko gai dela erakutsi duenean, hasierazko gizonezkoek egin zituzten 50 kilometro orduko horiek ez dira urruti gelditzen, beraz, niretzat izugarria da emakume honek erlojuaren aurka eman duen maila. Hortxe da, lasterketa burua lasmineka zigotzen, min egiten ari da jadanik, tropela gainan dute ieslariek, lanean jarraitzen du Ale Txipolinik, Jasinskak, baita Santestebanek ere, euren hirugarren ordezkaria Mutxoli tropelak irentsi du, eta ikusi dugu, igoera ez dela samurra, tarte gogorrak dituela, eta jadanik iesaldiak
ez du askorako izango. Bertan dute aurrekoek tropela hortze duzue Wigel buru dela, Wigel taldea buru dela Las Muñecasen gora. Bai, bueno, ikusi dugu, ez? Han eta Jazizkaren taldekidea, bere bi taldekideen mesedetan lanean dana eman da gero, bueno, taldetik gero hori da, eta bueno, azkenean hori izango zen bere lana, eta bere lana baderki egin du, ez? Baina pena bat izan da, hori minutu bat izan dute hor aurretik, eta momentuan ja pilotoia gainean dute, eta bueno, saiakera egina dago, eta nik uste dut eskertzekoa dela, begira gauden ontzat bintzat, ikustea zelako gogoakin ateradian, eta bueno, momentuz ez doaz gauzak orain beraien nahi luketen bezala, baina ikusiko dugu orain pilotoia denak elkartzean, ze joera izan daiteken berriro. Esan aurreko egunetan asko kostaba iesaldia egitea, atzo Karolan Kanuel aritu zen, 21 kilometro, Megan Guarnierren taldekidea, baina gaur behintzat, aurrera jo dute 13 txirrindulariek, eta oraintxe emango dio amaiera saiakerari tropelak. Bai, eta bueno, behin eskapada hau neutralizatzen duten momentuan, ziurrenik izango da, beste movimenturen bat, eta orain horretxen zain gelditzen gea. Une erabakigarrian esatu oraintxe lasterketa, Las Muñecasiko eta jaitsiera, eta gero beste igora bat izango dutelako saltaka balioz. Eta ez bezalako talde batentzat, momentu izan ditzekilako, karrera beste zerbait egiten hasteko. Eta hemen aurrera joanez Claudia Lichtenberg, ez duzu ezagutuko seguruenik Lichtenberg abizen moduan, baizik Claudia Hausler moduan, baina eskondu eta gizonaren senarraren abizen hartu du, eta irabazitakoa da emakumeen euskal birare. 2010 okerrez banago, 2010 Zerbelotar aldean korritzen zuen orduan, eta bueno, anai ere txirrindularia du, eta maila handiko txirrindularia dituzte. Gora bera handiko txirrindularia izan da anaia, eta bera ere. Biek oso perfil antzekoa dute, ibiltzen direnean izugarri ibiltzen dira, baina egia da Claudiak adibidez azken urteetan ez duela bere mailarik onena eman. Baina, bueno, bera seguru lanean dagoela eta gogorta bilela lanean maila hori berriro errekuperatu alizateko. Erritmo bizia jartzen ari da, tenkatzen ari da tropela, hartzean du itxatzita Emma Johansson, Ashley Mulman ere, eta hemen Carmen Small, eta bere ondoan Katarzyna Pawlowska, hemen Carmen Small, estatu batuarra. Sufritzen ari da, geratzen ari da, Carmen Small, zailkapen nagusian hirugarren dena. Atzo ere, horri bilizen, eta, normala da, azkenean egun guztietako lanak, batzuetan faktura pasatzen du, eta dirudi berari ere ari zaiola, faktura hori iristen. Hemen Doris Speizer, Carmen Smallekin mendiko zelkapenean berdinuta dago, eta puntuak batzean nahi izango ditu Suitzarrak. Eta ikusita arerioa gaizki pasatzen ari dela, hori da momentua. Hori aprobetxatu behar da. Hori da momentua aprobetxatzeko. Hortxe geldealdia orain tropel buruan hitz egiten, irratitik hitz egiten Emma Johansson. Gainera literra hain sendo eta hain ziur ikusten denean, hori izaten da, seinalerik okerrena aurkarientzako, Zeren eta hor bat baino gehiago joango dira pentsatzen, noiz atakea egin edo noraino itxaron, baina liderra hain sendo ikusten dezunean, dudak izaten dira. Sufritzen Daniela Reis, Portugaleko txapelduna, apurka geratzen ari dira, txirrindulariak min egiten ari da Las Muñecaseko igoera hau, eta Claudia Lichtenberg lotoko txirrindularia ekinean. Aurreko egunetan bezala igoera gogortzen denean eta abiadura gogortzen denean aurrean ohiko taldetxo bat edo gelditzen da, eta badirudi gaur ere ia berdinak direla, hor aurrean doazenak. Aipatu duzu, Emma Johansson indartsu dago, eta bere kontrarioek zer pentsatuko dute. Ordekan indartsu dabil, aldapagora indartsu. Jeitu ere ondo jeizten da. Eske oso zarenean ere ez duzunean ahuldaderik, aurkarientzat ere arazo bat izaten da.
ez da orduan, normalean atakatzen da, pentsatu gabe gauza haietan, zeren eta besteak dan ondo egiten duela pentsatzen jartzen bazio, inoiz ez zean mugitzen, pelotoietik. Emakumea sartez inguratuta dago, eta, ziur norbait hor dagoela itxaroten, edo bere momentua, ez? Zalaparta bai, egongo da, laizzer zalaparta izango da, ez dagote beste aukerarik daude azkena. Ez, biharko gordetzen duena ja, berandu doa. Elisa Longo Borghini, Emma Johansson, Jasinska. Lan eskerra egiten du Longo Borghinik, eta erritmoa jarriz. Paulin, Roy Hackers. Hemen ane Santesteban. Eta Mabi García Bizkaiarra ere. Igoeretan oso ondo defendatzen den txirrendularia da. Eta, atletismotik datorren emakumea da, eta gaur egun ere, tanetik egiten du emakumenek, eta dana ondo egiten du ere. Beraz, Bizkaia taldetik hobekien ibili dena bera izan degun hauetan, eta, Lurdesek ere erlojupeko polita egin zuen, eta Lourdes eta Lierni ere, hor da biltza ez, eta beraientzat karrera hau urteko helbururik garrantzitsuenetakoa izatena, zeren, izugarri gustatzen zaie etxean korritzea, eta, hortxe da biltza beraiek ere borrokan. Eta Emma Johansson bizi, mugimendu bat dagoen bakoitzan, bera mugitzen da. Adi beti, Bai. Eta, liderrak ere horrela jokatu behar du, zeren bestela taldekide askotan lan asko uzten diezu, eta, indartxu bali mazaude zergatik ez, zeuk egin dana, eta horrela taldekideak ere gustora joango dira. Eta horreko multzuan aipatu duzu moduan, Mabi García, Bizkaia Durango taldeko txirrindularia, ondo ari da, eta Silencekoak erritmoa jarrita egunero ari dira borrokan Silence taldeko neskak. Eta daukagu ere Sheila Gutierre, herri esarra izatez, baina Bandointek taldean eginda txirrindulari, eta berak ere gogoa zeukan, abentura berreiten bat egiteko, eta urten erabaki hartu zuen Silence talde Amerikarrera joateko, eta bertan Shelly Hall izaten da bere talde burua, eta hemen ez dago Shelly korritzen, baina bere mesedetan lanean aritzen da, eta Sheila bezalako taldekideak ere beharrezkoak izaten dire taldean zeren, eta lanerako inoiz arazorik ez izaten, taldekideen mesedetan dena ematen duten horietakoa izaten da, eta espiritu aldetik borrokalaria da oso, eta niri izugarri gustatzen zaidan txirrendulari bada. Eta denbora pixka bat behar du, berak ere ibiltzen dena baino, hobeto esan ibiltzeko. Doris Speizer taldekidea, Silaren taldekidea buruan, Emma Johansson hemen Megan Guarnier. Kopenberg taldekidearekin. Speizer, erdiko zerkapeneko maillota bere ganatu nahi du, berak eramatea nahi du. Eta benetan erritmo asko bizitzen ari da. Eta luze egin da taldetxoa. Ez da doktoregia bizikleta gainean Speizer, baina egunero dabil saiatuta badu meritua emakume honek. Zerbait eraman behar luke etxera bintzet biratik, nik uste dut egin ditula merituak. Hortxe da, azken aleginean, lehen apasada, Las Muñecasetik, puntuak berarentzat, eta momentuz, mendiko maillota berarentzat da, ikusegin behar gero zer gertatzen den, baina eskura doka joanik, Speitzerrek, mendiko sariaren maillota, aldapa bera, belainoan, lotoko txirrindularia ekinean, eta hemendik lasterketak saltaka goiozera egingo du, eta orain tartetxo bat egingo diegu iragarkiei. Lasterketa burua Las Muñecas geisten, arriskutsu dago jaitsiera, eta lasterketa apurtu eginda erabat. Lichtenbergek aurrera egin du, berarekin batera joan dira Johansson, Elisa Longo, Guarnier, eta horra Ane Santesteban.
eta benetan jaitsiera arriskutsuak, kontuz egin beharko dute jaitsiera hau, eta esan bezala Lichtenbergek erritmoa bizitu du, eta horrean taldetxo bat osatu da, hortzi dira favorito nagusiak, Megan Guarnier, Elisa Longo, Johansson, Ashley Mullman, Koppenburg, hortxe lasterketa burua, zazpi txirrindulari buruan, eta esan dugu buruan Lichtenbergek hautsi du multzoa, eta hementxe Megan Guarnier, Lichtenberg, Ashley Mullman, Elisa Longo, Koppenburg, Johansson eta Megan Guarnierren taldekidea tiraka. Eta igueran espero genuen movimendu azkenean itxieran ikusten ari gara, eta egia da, ez? Ibilbideak eta egunak, pixka jaitsiera hori arriskutsu bihurtu dela, eta ikusi dugu, ez? Txirrindulari ez konturekin hartzen zituzten rebuelta bakoitza, eta badirudi orain elkartzera da zela berriro, eta adi ikusten dugu orane, oso ondo. Eta oso ondo, bai, ongi igotzen da, baina ongi jaisten da ere. Beraz, bere gabezia orain arte, gutxien gustatzen zitzaiona erlojuaren aurka aritzea zen, baina azken urteetan horretan ere konturatu da sailkapen orokorretara begira, beti garrantzitsua dela ez punta-puntanikoa izatea, baina behintzet ez olako puntu haulik izatea, eta behitu prologoan ere txukun ibili zen, eta horri esker, behitu sailkapen orokorrean, zelekutan dagoen, eta poliki gero eta korredora osoagoa izatea lortzen ari da, eta behitu hori seguru lan askorekin berak bakarrik jakingo duela zenbat lan kostatu zaion guzti hori. Bi multzoek bat egin dute, azkena sartzen Mabi Garcia, Bizkaia Durango taldeko txirrindularia, eta jaitsiera luze baten ostean, saltakaballosi ekin beharko diote txirrindulariek. Saltakaballos, helmugatik 25 kilometrora dago, eta lanean Boels Dolman, Megan Guarnierren taldea, zerbait egin nahi dute Boels Dolman zaikoek, hor dute aukera saltakaballosen, eta gogoratu saltakaballos igostean, jaitsi eta haian, muinoan, gaintzariak izango direla, 3 segundu, 2 eta bat. Mabi Garcia, Anne Santesteban, Doris Schweitzer, Jasinska, Megan Guarnier, Johansson, Hoexma, taldetxoa, hemen txaletxi poliniko bi horrezkariak, Evelyn Stevens eta Megan Guarnier izketan, zerbait egingo dute, zerbait nahi dute, baina hori, enma ikusita nola erantzuten duen, ez, zaila da, ez, berari mine egitea, bai gaurra, bai aurreko egunetan, baina hor, 3 emakume izan da Boelsek, nahitan egin saiatu beharra eukate, ez, eta ikusiko dugu orain, beste igorara hurbiltzen ari diren bitartean, ziurrenik erritmoa mantenduko dute, eta, gero gorakoan izango da saiakeraren bat. Zer laukote, Ashley Mullman, Evelyn Stevens, Megan Guarnier eta Emma Johansson inguruan. Zenbat bati elkarrekin horre. Zenbat bati. Santullanen lasterketa burua, hortxe duzue, multzoa, 14 txirrindulari buruan, multzoa izten ari dena Edwitz Pittel, eskoriatzako egunean, iesean aritu zen frantziarra. Veterana. Bai. Nik uste dut, pelotoian azken urtetan bera izan daitekela, ez? Adin gehieneko emakumea, baina, ez horregatik ez du gutxiago izaten, eta nik uste dut bilbide luze hauek ere azpimarratzekoak izaten direla, ez? Jakinda, txirrendulari izateko zelako bizit modu sakrifikatua eraman behar den, eta, badirudi berarentzat gozatzen jarraitzen duela,
ziurrenik entrenatzea ez zaio kostatzen, eta zaintzea ere, ez? Eta bitu hortxe jarraitzen du, bagian bera baino 30 urte gutxiago dituen txirrindulariekin, Eta, bueno, guztia da posible, Emakume hauek hauitxe erakusten dute bai Longok bere momentuan duzela, motivazioa jarraitzen duen bitartean, da maila fisikoa ona den bitartean, bakoitzak berak erabakitzen dut, bere ibilbideari, mugan on jartzen dien. Ema Johanssonek berak aipatu izan du bira honetan, aipatu digu. Adin badaukala, 33 urte egingo ditu, eta urte osoan etxetik kanpo nekatuen hasi dela, ama ere izan nahi duela, eta orduan ordua tenorea iritsi dela, zikleta guzteko. Zaila da erabaki horiek hartzea, batez ere zure lana hainbeste gustatzen zaizunean, eta dakizunean zein zaila den mundu maila iristeko egin beharreko lan guztia. Baina egia da, ez garela txirrindulari bakarrik, baizik eta pertsona gehala, eta horretan batzuk oso garbi izaten dute, amatasuna ez doala beraiekin, baina beste batzutan natura korrek du barkatzen, eta natura atejota azten denean, batek bere valorazioak egin behar izaten ditu, eta Emaren kasuan, niretzat txirrindulari gaztea da oraindik, baina, ibilbide luzekoa, eta bai egia dena da, hasieran agian kanpotik begiratuta, polita dela ikustea, zenbat ibiltzen garen munduan zehar da, zenbat leku eta zenbat jende ezagutzen dugun, baina batek azkenean faltan botatzen du bere etxea, eta momentu bat iristen da hasieran, motivazioak hain indartsuak direla non hartzen duzu, etxean egoteko momentua iritsiko dela, baina motivazioak eta gero zure helburuak lortzen zoazen neurrian, askotan etxean egoteko gogo hori edo, etxean dagoenak beti ez du lertzen, baina kanpoan hainbeste gongarenok eta hainbeste ohe ezberdinetan lo egiten duzunean, hainbeste leku ezberdinetan ibiltzen zarenean, batek etxera hueltatuta bere ohean deskantzatzen duen bezala, inoneaz du deskantzatzen, Eta, Elmari ere seguraski bazkenean, faktura bat iristen da, bizitza momentu batean, non, balantzan gauza jartzen hasten da, eta, aurretik joko olimpikoa dauzka, oraindik urteak helburu polita asko dauzka, Eta hori, baina, gorputzak eskatzen dizunean edo buruak eskatzen dizunean zerbaitegatik izaten da, Osa guztiak dute hasiera eta amaiera. Bai. Eta batzuentzat ibilbidea luzea izaten da, eta gainera gazte azke etzarenean ere zure ibilbidea luzeagoa izan daiteke. Baina egia da azkenean txirrindularitzan, normalean puntan da bilen zande guztia, umetatik da bilela txirrindularitza sartuta. Eta hori azkenean txirrindulari izaten bakarri dakizula, eta txirrindularitzak azkenean sakrifizio eta gauza asko eskatzen dizkizula, eta beste gauza pilo bat uzten dituzula bidean egiteko. Eta, dana iristen zaiela azkenean momentua, beste gauzak egiteko ere. Eta inoiz aipatu dugu, ondo prestatuta egon behar dela, agurrerako. Bai, dudarik ez da. Gainera txirrindak hainbeste eskatzen dizu, zeren txirrindan barruan zaudenean inoiz ez dut pentsaten, bizikleta amaitutako antzer. Baina egia dena da, askotan igual gurasoek eta esate dute, ikasi eta gero egin nahi duzuna. Egia dena da ere, aurretik zerbait ikasia izaten baduzu eta gero txirrindularitzan urte piloa pasatzen badituzu, ikasitako hori ere zarra galditzen dela, bueltatzen zarenerako. Orduan, zaila da, txirrinda gainean bete-betean zabiltzanean pentsatzen jartzea, gero ere zerbait egin behar dela, baina nik uste dut garrantzitsua dela, naiz eta txirrinda gainean gustora ibili naiz eta garaipenak lortzen ibili eta naiz eta gauza asko izan, gero ere bizitza jarraitzen duela eta pauso hori ere presenti izan behar du txirrindulariak. Saltakaballozen gora lasterketa burua 15 txirrindulari dira aurrean, Doris Esbeizer berriz ere erritmoa hartzen, atzetik sartu nahian Carmen Small, eta sufritzen ari da bai, eta Esbeizerrek ez dio barkatuko, puntuak nahi ditu saltakaballoz gainean, eta ondo babeseta doana Egan Guarnierra, bertan ditu Evelyn Stevens eta Carol Ann Canuel taldekideak. Hemen Carmen Small bat egin nahian, mendiko sailkapeneko liderra. Aurreko taldearen erritmoa jaisten denean hurbiltzen da, baina berriro azelerazio bat dagoen momentuan, ikusten zaio, ez dijoala beste egunetan bezain erre, eta bera desiatzen egongo da, gaurko igoerak amaitzeko eta den bailen igoera iristeko. Igoera laburra, 2 kilometro terdikoa, batez besteko pendiza 6koa, badu pikoren bat 11kakoa, eta hortxe duzu Carmen Small
hirugarren sailkapen nagusian, hirugarren tokian da, Mioño zeharkatu dute, Saltakaballoz igotzen lasterketa burua, Adi, beti bezala, Emma Johansson, gaurtxe duzue, multzo nagusia, honenen taldea, eta dena kontrolpean darama, Emma Johanssonek alde bitara begiratu, bera buruan, inguruan, baina, bueno, berari oso bat ikusten zaio eta edozein mugimendutarako prestagola uste dut. Baina, bueno, azkenean bere mesedetan ustu dira taldekideak eta berak ere hori baloratzen badaki, bueno, bai, Elisa doa berarekin, eta hori ere, bueno, beti garrantzitsua izaten da, ez? Bada ez bada, nahiz da bat ondo aurkitu, taldekideren bat ondoan duzunean beti lasaiago juten zea. Baina era guztietara oso adi ikusten zai eta kontrolpean du egoera eta kontrolpean du karrera. Hortxe duzu iguraren profila, 2 kilometro terdikoa, 3. mailakoa da, Saltakaballoz, sartu da azkenean Carmen Small aurreko multzoan, eta batez besteko pendiza, 106koa, eta bukaeran dauka tarterik gogorrena. Inguruare ederra, kostaldetik doa lasterketa. Bai, gauza da, albuedara begiratzeko... Bai, ez dago lastirik ez. Aztik ez, eta gainera hori, konzentratua zoazenean, bidea ikusten duzu, ikurruak eta nondi joan behartzean, baina inguruetara begira normalean ez da denborari galtzen. Berriz ere, Claudia Lichtenberg, leire? Bai, gogotxu da, eta, bueno, eskerrak, berari ere, ez? Bai, berari da zalaparta sortzen. Bai, berari da astintzen hor zuaitza, eta, bueno, Carmen Esmal ez da intzetik izango. Baina horra, Adi, Emma Johansson. Bai, Emmaren zatzen bat eta gogorrago egin nik uste beraren zato beto. Bai, beraren zat ikusita zein darra daraman, zenbat eta gogorrago egin da, zenbat eta aldea txikiagoa izan, beraren zato beto. Kate bariko hau, Emma Johansson. Hala dirudi. Hortxe hartzeko taldea, aurrean berriz zalaparta, geratzen ari da aurreko multzotik txirrindulariak, bat Mabi Garzia dela uste dut. Bestea Ane ere. Lichtenberg, Radia Hausler zena, Lichtenberg, errimoa jartzen. Johansson, Mulman, Elisa Longo, Rui Hackers eta Small ere berriz ere geratzen, Ana Santesteban ere. Sufritzen nahi dira. Baina, bueno. Hainbestean kontrolpean eraman ezkero, horren erritmoan digo, hori da. Nik hor uste buru pizkatekin jokatu behar dutela, eta jakin aurrean ere, nahi da momenture batetan abiadura azeleratzen duten, gero berriro gelditu egiten dira, eta orduan, beraiek hain ondo ez badira aurkitzen, hobea da. Beren erritmo hartzea, taldea beti begibistan izatea, eta gero momentu egokiagoa denean, berriro taldera hueltatzea. Maillot berdearekin, Ashley Moonman, Ego Afrikarra, igaz, podiumera igozen txirrindularia, eta hemen Kompenburg, sufritzen. Txirrindulari gaztea baino hausarta. Bizikleta gainean okertuz. Zerbelo, lehen egunean Lota Lepistorekin, aitzin etapa irabazi zuen taldea, hemen beraien liderra, Pullman, eta orain, mira, Evelyn Stevens, Megan Guarnieren taldekideak. Honen zain geunden aspaldian, bai, normala da. Eta berak, bere atakeaz badateratzen jarraian bere taldekideren bat mugitu beharko litzateke. Orain txigaro dute Saltakaballozeko gaina, Evelyn Stevens, Megan Guarnierren taldekidea lasterketa gogortzen. Baina bertan da. Eta lehen da bizi mugitu dena, liderra izan da. Eta hori da, areri entzat, murala jizteko... Bai hoxe, ekin da, beti atzean. Atake bakoitzen, atzera begiratu gabe atakatzen dute, baina bere laguartzen dira, jarraitu behar ez dienak, atzean dagoela, beste zeiak ere bat egin duten ziurrenik. Baina, lider bat hain sendo dagoenean oso zaila da, bidean ustea. Orain Saltakaballoz jaitsi eta Aiako muinoa joko dute eta bertan
aipatu dugu, gaintzariak daudela. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den bidean. Hor da Boels Dolman taldea, Evelyn Stevens mugitu da. Orduaren errekorra daukan emakumea. Inork pentsatu nahiko balu zer den 58 kilometro orduko, inoiz motor gainean jarra dila 50 kilometro orduko, eta pentsatzea emakume bat horra egitu dela sufritzen orduetean. Izugarri gogorra izaten da zeren, eta bueno, bere saiakera ez da beste asko tokatu zait ikustea. Eta Sara Storik Londreseko Revolution serietan saiatu zen. Eta bueno, Sara paraolimpiar txapelduna handia da, dominio olimpiko asko duena. Ama ere izan zen, Londreseko jokuak eta gero, eta berak esaten zuen, azkeneko 15-20 minutu horietan izan zuen sufrimentua, bere bizitzan inoiz ez duela izan. Eta Gustav Larssonek ere saiatu zen, bertan 50 kilometroko media uzet egin zuela Londreseko velodromoan, eta handik 3 egunetara ere, oraindik Twitterren txioren bat idatzi zuen esanez, emazteak lagundu behar izan ziola galtzerdia jaten. Beraz, hori. Bizikleta, erlojupeko bizikletaren gainean, velodromo batean, ordu bete batean, abiadura media horiek egiteko egin beharreko jarduna sekulakoa. Eta nik benetan txapelak entzekoa emakume honek egin zuena, zeren ez nuen espero, zementuzko velodromo batean, emakume batek horrelako media bat atera zitekenik, eta berak lortu du, beraz, hori, txapelak, bere mesedetan. Bai, meritu handia dauka Evelyn Stevensek. Bien bitartean, hemen, emakumeen eskalbiran, Mavi García ikusten duzue, aurreko multzotik geratu da, lasterketa buruan gogortzen Megan Guarnierren taldea, Boels Dolman, Evelyn Stevens, Emma Johansson Adi, Ashley Mullman, Elisa Longo, Megan Guarnier, Jasinska eta Carolan Canuel atzo iesean ibilitzen Quebec tarra. Atzo indartxu eta gaur ere oso indartxu. Berriz ere geldialdia, atzera begira Johansson, ordu taldekidea Elisa Longo Borgini, Berbaniako italiarra, txirrendulari ikuska. Sekulakoa, iaz Flandes irabazitakoa, eta nola irabazi gainera. Eta, maila handiko txirrendularia da, eta nik uste dut hemen Wigelen aukerak, bai, Emma edo Elisa bera izan zitezkela, eta, gauzak hobekiago jarri dira Emmaren alde, eta Elisak ere ez du arazorik izan, bere mesedetan lanean aritzeko. Baina unlako taldekide bat izatea edo zeinentzat da, lasai berri. Lichtenberg, berak piztu duzua, orain faktura ordaintzen. Bai, hoixe, sufritzen ari da, sufritzen. Bai, baina txalotekoa, bere ausardia. Berari eskerrik uste Bai, alaxe da. Beste batzuen mugitzea espero genuen, eta behitu, azkenean espero ez genuenak, behitu, ze erakustaldi edo ze movimendu politak gintzen. Aurreko multzoan hartzean Solovei Ukrainarra, hau ere ondo ari da, erlojuaren aurka ibiltzen da oso indartxu, eta Ukrainiarra, eta pistan ere aritzen da, baina ez da inabila, baina bai, indarra sekulakoa izaten du emakume honek, eta burua ez du lagun izaten normalean ziren, eta inungo zentzuri gabeko atakeak eta inungo zentzuri gabeko gauzak egiten ditu, baina bai, dudarik ez da indartsua dela, eta egunen batean ikasten bali badu, bere burua kontrolatzen, txirrendulari ona izan daiteke. Sufritzen ari dena Carmen Small, itzuli ona egin du, bira ona egin du, baina gaur sufritzen ari da, Coloradokoa. Gogoa izango du, gaurko eguna, metara iristeko eta, gero Euskal Herria esaten diotenean oroituko da, gaurko sufrimentu ez da aurreko eguneko zazere. Baina, orokorrean, beti kanpora iruteten garenean, txirrendularia galdetzen digutenean ongoa garen, beti esaten dute ze leku polita bizitzeko, Eta esaten dugu, leku laua gustatzen bazekitu ez da egokiena, baina egia da, gure parajea polita egitela, eta, kanpotik etortzen diren ere, gustatzen zezkiela. Gustura etortzen dira dena. Bai, beti fama ona daukagu, ongi jaten omen dugu, hori esate dute. Hoxe, Mavi García,
Bizkaia Durango taldeko txirrindularia Carmen Esmolen atzean, bikainari da gaur ere Mabi García. Bai, esperientzia gehiegi ez du Mabik, iaz hasi zen, iaz gurekin korritzen, eta bueno, maila fisiko altua du, baina taktikoki eta pelotoian taula mugitzeko arazoak izaten zituen, baina denbora gutxian asko ikasi du, eta urten San Luiseko itzulian izan ziren urtarrilean da oso eroriko itxusia izan zuen, hortzak eta aurpegian segurako zauria egin zuen, baina bueno, errekuperatu da, bueltatu da, eta ikusi gaur etapa egiten ari den, eta atzo ere politibilitzen, ez? Eta maila handiko txirrindularia izan daiteke bera ere. 15 segundoko errenta aurreko taldearentzat, 19 orain, Carmen Esmoul 19 segundora, Aiako Muñoa igaroko dute aurki, eta hor gainzariak daude, horra aginte makila hartuta, Emma Johansson, nagusian orden, erakutsiz. Beratireka gainera. Bai. Inori dudari gelditu balien bazaio. Bai. Liderrak azkenean indartxu dauenean, kolako erakustaldiak eginen dut, eta berak egun hauetan beste ibintzez ikasteko non eman ditu, ez? Nork esango zuen aste azkenean horrela ibiliko zenik Johansson. Batez ere berak. Baina, bueno, behitu askotan. Egora txar bati buelta emateak gero zer datorren. Hortxe da Aiako igoera amaituta. Kantabriatik sartu dira, orain Bizkaian dira, Euskal Herrian dira. Eta atzetik aurrean sartu nahian Ames Antesteban. Bai, burrokan dabil. Gertu ditu, Bai, oso gertu ditu. Bai. Nik uste dut hori, lehen esan dugun bezala kontrolatzen, naiz da momentu txarra pasatzen aritu, berak badakiela, tartetxo horiek kontrolatzen, eta orain poliki eta aurreko taldean ere ikusi dugun bezala, atakeren bat edo ez dagoen bitartean bagian sartzeko aukera dago. Handia behar du aurreneko 10 artean bukatzea. Bai, izugarritako emaitza da. Bai, beretzat eta bai, danentzat, ez? Eta berriro, euskal txirrindulari bat hor aurreko postuetan ikustea, pozgarria benetan. Beraiek hortxe dabiltza orain joko olimpikoetako sailkapenaren bila, eta sailkapen hau maiatzan aieran amaitzen da, eta momentuan uste dut sailkatzetik justu 22 talde sailkatzen dira, batzuk txirrindulari gehiagorekin, bestea gutxiagorekin, eta beraiek momentu honetan 23 dira. Beraz, puntua pilatzeko beharra izugarria da, eta hori gelditzen zaie hilabete bat, burruko horretan sartzeko, eta ederra litzateke ez, bereietako gutxienez bat jokuetan ikustea, eta nik uste dut aneren ametxata helburua hori dela, eta ikusi dugu, ez, lan egin duen, zenen eta maila hau emateko dudarik ez dago, lan asko dauela atzean, eta nola ez, ere bere buruan sinistea, ez, azkenean, gaztetxotenean asko kostatzen zitzaion hori, eta azkeneko urtetan segurako bilakaera izan du, eta bere ametxen bila egin du borrokan, eta behitu, hortxe anerentzat saria ere. Hortxe sartu da Carmen Esmolen taldetxoan, 20 segundora dauka lasterketa burua, lanean ari dira atzean aurrean sartu nahian. Bai, hauetanak nahi dute aurrean sartu, gauza da, gelditu diren lekuan, gelditu dira bagian indarrak ez dietelako behar bezala erantzun, baina nik uste dut diferentzia hori salbatu daitekela, eta danen artean erreloguak emanez iritsi daitezkela aurreko talde horretara. Gainera, badirudi aurrean lasaiago doazela. Bai, ara dirudi. Orain jeitsiera baten ostean, ordeka izango dute, eta gero berriz ere Uranzko joera izango du errepideak, eta ikusi egin behar zer gertatzen den, 18 kilometro besterik ez helmugarako. Momentuz dena kontrolpean dauka, Emma Johanssonek eskura dauka, emakumeen euskal birako garaipena, bigarna berarentzat izango litzateke. Halaxe da, eta badirudi Boelsek sailkapen generala alde batera utzi, eta etapako garaipena pilatu nahiko duela, zeren eta bestela zerbait gehiago egin behartzuketen. Eta, ezakit, azkenean indartxuenak irabaziko du, orain honetan. Bai, hoxe. Eta beti ez hola izaten. Indartxuenak askotan ez du irabazten. Ez, askotan izaten da, baina bera oso indartxu izan da, taldea ere oso indartxu agertu da, eta bateko lako nagusitasunarekin jokatzen duenean, irabaztean merezi du guzti izan. Gogoratu, dagoeneko 2 etapa irabazi dituela Emma Johanssonek,
Eta atzo bere taldekide batek irabazi zuela Berriatuan, Giorgia Bronzinik. Esprina denean, Giorgia beti aurrean izaten du normalean nintzen. Hor, Megan Guarnierren taldekideak multzo buruan. Garaipena nahi izango dute gaur hemen Portugaleteko ailegaera honetan, Ballontin. Eta hor, 15eko adetxoa eginda. Esan dugu moduan, jeitsiera honen ostean horreka izango dute. Eta dirudienez, egon diren aurrean izan diren multzoek bat egingo dute. Carolan Canuel, Quebectarra, hau ere erroiupekoan ondo ibiltzen txirrindularia. Bai, Boelsen dauden txirrindulari gainera, danak defendatzen dira ondo, bai, errokoan nukan. Gainera, ondo zaintzen duten disiplina da eta punta-puntakoak. Azken kilometroan jadanik bira. Muski zigarotzen ari da lasterketa. Aurki izango ditugu helmugan 16 kilometro besterik ez. Eta gogoratu Emma Johanssonek eskura daukala aurtengo emakumeen euskal bira. Megan Guarnier bigarna dela 25 segundora. Eta hirugarna Carmen Smolo 28ra. Ez da segurendik ustekaberik izango. Ez dirudi. Egin beharrekoak egin beharreko zituzten. Azkeneko 15 kilometrotan oso zaila da. Eta hortxe du, bere azken partaidetzan, bere azken emakumeen euskal bira izango da Johanssonentzat. Eta garaipen batekin esango dio agur bira honi. Txirrindularitza utziko baitu denboraldi amaieran. Hortxe Mavi García eta Ane Santesteban sartu dira aurreko taldean. Eta berriz ere zalaparta, Zerbelokoek piztu dutena Koppenburg. Eta erantzunez Emma Johansson. Bere nagusitasuna erakutsiz. Lasterketan onena zein den berriz ere argi utzita. Eraso guztiei erantzuten ari da Emma Johansson. Eta ez dakinik Elisarekin ez duten nahi izango hemen ere irabaztea, Bueno, ikusiko dugu ez, bai, ja, egin beharrekoak egin behar zituzten, taldea berriro elkartu da, eta bueno, orain ja jokuan, gaurko etapa, zeren sailkapen orokorrak ja ez du aldaketarik izango. Bizkaia Durango aipatu dugu, Mavi García, aipatu egin behar, Lourdes Oiarbide ere, hemen da bilela, Arabarra. Bai. Gustoko izaten du Lourdesek itzulia. Eta bitxikin moduan, berak egin duela aurtengo kartela. Bai. Berak egin du. Bai, ez da artista bakarrik pedalei ematen, beste virtutek ere baditu. Eta, bai Lourdes eta bai Lierni, eta, bueno, gero atzerritarrekin, bai izan dituzte arrazotxoren bat, eta ezin izan dute amaitu. Bai. Lehen egunean eroriko izan zuen Rus Hoge Bomek, erroiupekoan, hortzaga apurtu hautsi, eta lasterketa utzi behar izan zuen. Tamalez, bueno, gauza ere lehiaketan sartzen dira, eta Lointek taldearen zara, ziurrenik egiter izango da, itzuli politena egiten duena, eta, bueno, Alicia ere ongi zebilen, eta atzo irudi erorika bat izan zuela, eta ospitalean amaitu zuen, eta, bueno, ezin izango du itzuli amaitu da, baina maila polita eman du baita Alicia Gonzálezek. Evelyn Stevens! Beti rifartxu izaten da emakumea. Beti, oso emakumea laia da, eta izugarritazko energia positiboa izaten du gainean beti. Eta, bueno, atsegina da, ez horrelako txirrindulariak inguruan izatea.
Bago maila altuko txerrendulariak, Bai, humori honez, aldarte honez ikustea, bai. sekulakoa. Bai, kuriosoa baita bere historia, berandu iritsi zen txirrindularitzara eta bolsan aritzen zen lanean. Bai. Eta, bueno, txirrindulari profesionalizateko aukera iritsi zitzaion. Eta, bueno, fisikoa dudarik ez da, bazuela eta lan egin duela. Baina, bueno, ziurrenik teknikoki, berak lan egin beharko izango zuen zeren, eta, bueno, txirrinda gainean ibiltzea ohituta ez dagoen emakumearentzat pilotoietan sartuta olako abiadura hundietan jutea, bueno, nahiko estresantea izaten da. Baina, bueno, azkenean nahi duenak lortzen du, eta behitu, non da bilen, gaur egun. Hortxe dugu, liderraren taldea, atzerapenarekin doa lasterketa gaur. Baina, 13 kilometro besterik ez dira falta amairarako. Eta ikus egin behar azken kilometro hauetan norbait ausartzen den. Zalaparta sortzen ordua, Evelyn Stevens, erasoan, atzetik Koppenberg, ordua, Evelyn Stevens, irrifarra egin kamerari, eta begira. Aitaren batean sekulako potentzia dauka emakume honek, eta orain deraren zala 10 kilometro hortxe joatea bakarrik ez da inungo arazen. Baina, bueno, ikusi behar da, atzetik nola erantzuten duen taldeak. Eta, bueno, normala da, txirrendulari izan da Buelsek ere egin behar du saiakeraren gehiago zeren, eta batera iristen balin badira, ziurrenik enma berai baino azkarragoa da, beraz, zerbait egiten saiatu behar dute. Eta atzetik datorren da Emma Johansson? Bai, bera. Bai. Saiatzen ari da Evelyn Stevens. Hortxe, irrifarrea eskaini digun unea, bazekin zer egin behar zuen. Zai zegoen, bai. Ez zegoen. Eta hortxe, algin betean, baina atzean jadanik Emma Johansson liderra. Bai, bia joango dira aurreru. Bai. Zeren eta, bueno, normala den bezala, ez bataren taldekit jartzen besteek ez dute tirako. Eta atzetik sartu direnak ere ez dut uste gogo gehiago izango dutenik hor, ireka bitzeko orantzen ez da. Eta pagarepena jokoan dago, itzulia erabakita. Eta arenak ondartza aurretik pasako dira, orain. Eta horrean dira Evelyn Stevens eta Emma Johansson, hortxe dituzu biak. Estatu Batuarra eta Suediarra. Baina gainan dute janik taldetxoa. Bada norbait lanerako. Bai, orain bai. Zerbelo taldea. Zerbeloreko norbait. Beste eraso bat, oraingoan. Karolan izango da, eta gero urrena ziurrenik Guarnier edo saiatuko dela. Zalaparta, azken kilometroetan, Adi Elisa Longo Borgini. Carolan Canuel saiatu da, baina berehala erantzun dio Elisa Longo Borginik. Evelyn Stevens, Koppenberg, Ane Santesteban ere hor da. Eutxe egiten dio horeretarrak, bikain. Eta Carmen Esmol berriro talde horretan. Bai, ondo sartu da. Errekuperatzeko denbora ematen balin badio esprinera begira emakume azkarra da, beraz da. Atzo gutxigatik irabazi zion Brontzinik, Esmoli. Bai, oso gutxigatik. Bai. Zakurkeriagatik ziurrenik gehiago, indarrengatik baino. Baina, bueno, Brontziniri alde horretatik irabazterik ez dago. Adio, Emma Johansson. Zana, kontrolpean eramatean nahi du. Bai. Bera aurrean denei begira. Eta danak begira, berari nondik egin ez, baina. Inegiteko aukerak izan dituzte. Ondo erantzun du, inungo momentu txarrek eta ikusi. Berriz ere, Zalaparta. Mugimenduak Buel Stormans taldeen partetik. Horra Carolan Canuel
erantzun dio Elisa Longok, Ashley Bullman ere oso adi. Ikusi egin behar azken kilometroetan ze jarrera hartzen duen Zerbelok, hortzi ditu Ashley Bullman eta Carmen Small. Sveizer izango da hori, Doris Sveizer suitzarra. Benetan itzuli ona egin du suitzarrak, egunero aurpegia eman da. Saiatu ez denaren damurik ez izango honek behintzat. Ez, lasai joango da etxera. Bai. Azken tartean da jadanik lasterketa, azken igoratxo hau egin ostean, horreka apur bat eta maldan bera joango dira. Hor da Ashley Bullman, zoitza astinduz, baina ezin dute Emma Johanssonen nagusitasunaren aurrean, adiari da suediarra. Bai, bueno, momentu honetako erasoak bihotzarekin gehiago izaten dira indarrekin baino. Baina, bueno, saiatu behar dute, Bai. Ez da saiatzen, ez da lortzen. Hori da. Carmen Small atzean geratzen. Berriro gaizki pasatzen. Sveizer berriz ere eta atzean Elisa Longo. Eta usten, multzo honetan usten, Anne Santesteban atzean ikusi dugu hor. Bai, gaur sufritzen ari da. Bai, baina bikain, hortxe dago. Bai, guztiz. Eta, bueno, egindako saiakera ere txalutzekoa, ez? Bueno, askotan ez dakizu, ondo aterako den edo ez. Gaur saiatu dira, ez da atera, baina nik uste dut jarrera azpimarratzekoa dela. Bai. Geldialdia eta erasoa berriz. Erantzun ez Elisa Longo. Ez dute bestentzat ezer utzi nahi, Wiggle taldeko txirrendulariek. Hamar kilometro besterik ez, helmugarako. Eta hortxe dauka bira Emma Johanssonek. Berriz ere erasoi erantzuten ari da Johansson. Elisa Longo eta berari dira eraso guztiei erantzuten. Zenbat lan, pilatzen ari zaien, baina inungo arazorik gabe ari dira lan aurrera ateratzen. Biankiko txirrindulari bate zalaparta sortzen Ryabchenko, Tetiana Ryabchenko. Usteka berako zirrikiturik ez du nahi Wigglek. Eta bueno, laizterre apustu egin beharko da, noki irabaziko duen etapa leire. Eta bai. Ez da errexan, baina gauzak ikusita, ni uste dut Emma berak izan dezakela, aukera gehien ikusita nola iristen ari den. Eta inork mugimendu honik egingo balu edo, baina ez dirudi Carmen Esmalek hanka honegia gara mazen. Geratzen ari da eta horrelako kastigoa gaina daukazunean gainera eduzu zure honenean esprintatzen dira. Baina Boelsek ere, hiru txirrindulari izan da, ez dakit, beste saiakeraren bat edo egin jarko dute. Zeren Megan Guarnier bera ere, azkarra da, horrelako iritsi da bete. Durangon irabazi zuela. Bai. Eta balantzea ona dela berea ere, garaipen bat eta bigarren postu bat, baina normalean txirrindulari hauek ez dira bigarren postuarekin saiatzen, konformatzen, baina batzutan nola izan behar izaten da. Esaten da, bigarrenak galtzaileen lehena dela. Dudarik ez da, eta hor aurrean zabiltzanean, hirugarrenak
bigarren zergatik ez, eta bigarren zaudenean, ba irabazteak bakarrik balio du, ez? Baina azkenean, bueno, esportzua izugarria da, guztiena, ez? Hor iritzia izateko talde honek 5 egunetan zehar egin behar izan duen lan guztia, ba izugarria da. Lasaitasuna berriz ere multzoan. 9 kilometro helmugarako. Eta hauen artean jokatuko da, erabakiko da garailea, gaurko garailea, Evelyn Stevens. Lehen saiatu da. Egingo du beste saiakeraren batera. Hora artean sartuta. Bai, atzetik dago karrera kontrolatzen eta momentu ikusten duen momentuan berriro aterako da. Eta Carmenek hori badaki. Atzen Evelyn Stevens, aurrean Emma Johansson, Mavi García. Luze eginda taldetxoa. Amazazpi txirrindulari buruan. Eta kontrolpean darama Johanssonek lasterketa. 3. garaipena nahi izango du hemen Portugaleten. 3. etapa garaipena Elisaren lan egingo du. Ikusiko dugu? Bai, bueno, Elisa ez da karregia honako taldeko iritsi da baterako, beraz. Zagit. Enmak aukera gehiago izan litezke. Aurrera Carmen Small. Berriz ere erasoak. Zagite Evelyn Stevens ezten. Eta Carmen. Eta Carmen Small. Bai, behin da berriro saiatuko da. Orain beste Buelsman bat. Kanuel izango da. Bai, Kanuelek gogo gehiago dauka indarra baino, gaur. Baina, bueno, saiatzea tokatzen zaio. Eta adi Elisa Longo. Saiatzen ari dira Megan Guarnierren taldekideak, baina momentuz ez dute aurrera joaterik izan. Wigel ondo erantzuten ari da. Liderrak ez du baimenik ematen gaur, ez zer egiteko. Zertako ez. Eta horrela aritu da bira osoan. Bai, alaxe izan da. Iartatik igarako da Laisterketa Jasinska orain Sant Estebanen edo Carmen Small Jasinska Small Sant Estebanen taldekidea Claudia Lichtenberg Stevens berriz jotzen ari da Evelyn Stevens. 6 kilometro eta 7 metro bira honi amaiera emateko. Zalaparta aurreko multzoan lasterketa buruan, 17 txirrindulari dira aurrean, eta artean favorito nagusiak baita Anne Sant Esteban ere. Inor pozik balima da, Emma ziur pozibila gaur, baina inor pozik balima da Anne Sant Estebanen aita izango da, Niko Sant Esteban. Bueno, bera izan zen ere lehendabiziko zuzendaria eta bueno, Gipuzkoan laguntasuna taldearekin da bere momentuan Bruesa taldearekin lan izugarri egindako gizona da eta bueno, senberik etzuen izan eta alabak izan ditu eta bueno, txikiena txirrindulari ateratzaio eta ziur naiz gaur posesoratzen izango dela. Atzo Darriatuan ikusi genuen eta gaur uste dut errepidean egon dela, ez dakite mendateren batean, iruditu zait. Bai, errezagoa da bera portu batean ikustea iritzieran, baino. Baina ziur naiz, asko sufrituko zuela egun hauetan, baina alabakaina gozatuko zuela.
Gallartan lasterketa. Hau txeginda taldetxoa, baina jitxiaren ostean bat egingo dute guztiek. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den Ondarreko kilometroetan. Ez du arazorik Wigelek Johanssonen maillot horia defendatzeko, maillot horiari eusteko. Eta sari potoloa Emma Johanssonek eramango du. Bai, lan piloa egin da gero, baina bueno, marentzat ere, ez, taldekideek egin dieten lan guztia eskertzea, modurik onena hori izaten da, itzulia irabaziz. Bai. Bat ustutzen denean eta ustutze horrek garaipena dakarkenean, badirudi ez duela nekerik sortzen, ez? Baina dudarik ez da, hori azkeneko momentuan Elisarekin gelditu da, baina aurrean zeuzkan Audrik Ordonetik hasi eta Maiuk eta danak zukaten guztia mandutela gaur, egoera honetara iristeko. Eta bueno, metara iristen direnean, danak ospatuko dute eta gozatuko dute. Eta taldekin entzate pozgarria da, liderrak askotan ere, bere entzate lan egiten duenean ikustea. Dudarik ez da. Ia, zer gertatzen den, Baliontiko helmuga honetan, hemen ateri dugu helmugan, eta jendea pilatzen ari da helmuga honetan, eta zain dira guztiak Portugaleteko amaiera honetan. Hortxe, nagusi, Emma Johansson, beste eraso bat. Boels Dolmans taldea mugitzen ari da. Evelyn Stevens eta Carol Ann Canuel ari dira taldetxoa astintzen. Eta 4 kilometro besterik ez aurki behar ditugu hementxe helmugan. Stevens hortxeari da saiatu. Jota ari da, baina ez dakit saririk izango duen. Merezi du, Merezi bai, baina beti ez dira bazen merezi da. Hoize. Aldi Mulman erasoan, Canuel bere atzean, hortxeari da Quebectarra. Eta berriz ere ritmoa bizitzen denean batzuk lanak dituzte taldetxoan jarraitzeko. Urtuelian gara, lasterketa 3 kilometro helmugatik. Urtuelia igaro eta gero Santurti, hementxe da Santurtin da lasterketa. Eta janik apustu egiteko ordua iritsi dela uste dut, Leire? Bai. Egingo dugu? Bueno, zergatik ez? Zuk Emma Johanssonen aldeko apusta egingo dugu. Bai. Ez dakit. Bera dirudi izen duena. Eta azkarra da. Eta ez dakit. Stevens izan ziteken beste aukera, baina badirudi ez delari asmatzen. Hanik ez dakit. Johanssonen alde egiten baduzu. Ez dakit noen alde egin. Ez da erraza, Ez da erraza, ez da bate erraza. Ez dakit. Evelyn Stevens, Mulman, ez dakit. Megan Guarnier bera. Zergatik ez? Izan diteke? Zeren ez dugu atakerik ez du ez dugu? Ia amaiera polita ikusteko parada daukagun. Elkarri begira txirrindulari guztiak. Bai, orain izaten da, ez momenturik erabaki horrena, esprinera begira. Eta bueno, bai inork atake hon bat egingo balu, eta hortxe hueko txikiren bat ireki, besteak hortxe begira gelditzen dira, eta baina azkarra ez denak egin behar du ere bere saiakera. Hoize.
laizzer izango dugu hemen lasterketa. Eta hortxe beste eraso bat, azken ahaleginak orain, etapa irabazteko ahalegina, kilometro pasatxo besterik ez helmugarako, eta oraintxe izango dugu hemen etapa, laugarren etapa, Baiontiko helmuga honetan. Portugalete igarotzen ari da oraintxe lasterketa, azken kilometroan sartu da, eta ikus egin behar zer gertatzen den. Hortxe azken kilometroko pankarta. Muelmans taldea kanoren bitartez kontrolanean, Elisa Longo atzean, Muhlmann, Johansson. Ia zer gertatzen den hemen, hortxe da Ane Santesteban, ondo, onenen artean berriz ere. Eta ikus egin behar, nok irabazten duen azken etapa hau. Bere ala jatzen dugu. Bai. Bueno, garrantzitsua da kokapena, etapa diskutatu nahi duenarena, nahi eta nahi ez, ja momentuan leku honean egon behar da batez ere, itxita ez gelditzeko, eta momentu horietan, segundu bat diko hanka sartzea nahiko izaten da, garaipenik ez lortzeko. Hortxe da Muhlmann, aleginean, azken metrotan da lasterketa, Adi Megan Guarnier, hortxe duzue, helmugako kamarakin hartuta lasterketa burua, aurrean Ashley Muhlmann, Elisa Longo, Megan Guarnier bigarren postuan, Johansson mailotoriare hor da, hementxe Ane Santesteban, hortxe azken esprinean, azken aleginean, talde txoa Megan Guarnier, Johansson, hortxe da liderra, Megan Guarnier, estatu batu harra, irabaziko du, hortxe da Megan Guarnier, garaile Santurtziko Portugaleteko helmugan, eta honen bestez Buels-Dolmans taldeak garaipena lortu du emakumen bira honetan. Hortxe Megan Guarnier, Durangoko emakumen klasikoa irabazi ostean gaur ere garaile emakumen birako azken egunean, eta itzulia Emma Johanssonek irabazi du. Honen bestez bigarrenez irabazi du suediarrak emakumen euskal bira. Balaxe izan da, indartxoenak irabazi du, eta, zorionak ematea besterik ez da gelditzen. Hoixe, bera izan da onena, eta bere azken partaidetan irabazi du bigarrenez. Johanssonek onamen Megan Guarnier gaurko garailea, taldekideekin ospatzen, Karolan Kanuelekin besarkatzen, Evelyn Stevens ere hor da, eta Euskal Astea garaipenarekin hasi zuen Megan Guarnierrek, eta bukatu berdin egin du garaipen batekin. Halaxe izan da, apustua zeuka esmatu duzu, eta amaitzeko modu paregabea ere berarentzat eta taldearentzat noski. Bigarren postuarekin konformatu beharko du sailkapen nagusian Guarnierrek, gogoratu irabazlea Emma Johansson dugula, biraren irabazlea, eta azken garailea Emma Johansson dela diogu, eta etapako sailkapena hauxe duzu, garailea Guarnier, bigarren Solo Bay, Muhlmann, Longo, Johansson, Jasinska, Lichtenberg, Small, 5 segundora Schweitzer, eta sortira Ryabchenko. Sailkapen nagusian aldaketa handirik ez, garailea Emma Johansson, bigarrenez, eta Emma Johanssonen nagusitasun osoz irabazi du aurtengo emakumeen euskal bira, bigarrena Megan Guarnier 12 segundora, eta hirugarren Ashley Muhlmann 27. Ez dago asti gehiago
hemen aritzeko, agurte ingo dugu Leire, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, placer bat izan da hemen izatea. Eta Sara, txanda da orain zurea. Bueno, ikusi berri dugu, Emma Johansson suediarrak eskuratu du bere bigarren emakumeen bira. Honen bestez bukatu eginda nesken txirrindularitza astea, gaur hemen Portugaleten, Baiontiko helmuga honetan. Azkarrena Megan Guarnier izan da, eta esan bezala Emma Johanssonek bere bigarren emakumeen bira lortu du, eta beraz, lasterketa kutxunetako bat irabazi du suediarrak, eta pozik egoteko motiboak izango ditu bere azken emakumeen bira honetan. Bueno, gure aldetik besterik ez, eskerrik asko, agur datorren astera arte. Hasi da Zalaparta, aurrera egin dute, Doris Schweitzer, Suitzarrak, Mayuko Hagiwara, Japoniarrak, eta Elvis Pittel, Frantziarrak. Hori gaztatu horretik, lasaiantzean, tropelean, liderra, eta hona hemen, untzilean gora, lehen erasoa, Audrey Cordon, Frantziarrak egin du, berehala harrapatu du tropelak ordea, eta horren ostean iritsi da arestian aipatutako hirukotearen ahalegina. Untzila 2 kilometro tardiko aldapa eta batez besteko penditza 8koa hona hemen. Unea, Doris Schweitzer, Mayuko Hagiwara eta Elvis Pittel aurreruntz joan diren unean. Igotzen joan ala, atzean geratu dena, Frantziarra izan da Elvis Pittel, 74 zenbakia, eta aurrera jo dute Schweitzerrek eta Hagiwarak. Hagiwara, Japoniarra, Zerbelo taldeko, Wiggle taldeko txerrendularia, 26 urteko Japoniarra, Asiako txapeldun arroiupekoan, eta atzean berriz, kontrolpean, Wiggle, Emma Johanssonen, taldea. Erritmoa jarriz Japoniarra, Hagiwara, aurrera egin dute biek, 13 segundoko tartea izatera iritsi dira, kontrolpean zeukan tropelak iesaldia, ez dute tarte handiegirik egin, eta untzilan Silence taldeko Schweitzer, Suitzarra izan da lehena pankartapean, hortxe dira azken metroetan, aurrera jaudu Suitzarrak, bigarna Hagiwara, Japoniarra izan da, Wiggle taldeko txerrendularia, eta atzetik 3. postuan Ryabchenko Ukrainiarra izan da, Bianchi taldekoa, hortik bera Eskoriatzara, eta hauei biei, Anna Stricker, Australiarra, batu zaie, Australiarra tropeletik hanka egiten, Anna Stricker, eta aurreko bikotarekin bat egitea lortu du. Hortik Eskoriatzara egin du lasterketak, eta azken mendatearen bila joan dira txirrindulariak. Lehintzikatzako mendatearen bila, Bentafria bigarren mailako herriparen bila. Hortxe hirukoa atzean lanean liderra bera, Lota Lepisto, maila bikaina eman du gaur ere finlandiarrak, onamen Eskoriatzako helmugatik igarotzen lasterketa burua, 30 segundora tropela pasada, eta lehintzikatzako aldapara heldu horretik, tropelak aurreko 3 txirrindulariak irentsi ditu erreleboak emanez ondo 3 txirrindulariak, Schweitzer, Hagiwara eta Stricker, eta hona hemen Bentafriara bidean harrapatu dituzte 3 txirrindulariak, eta
aldapan gora zalaparta ugari izan da, berriz ere saiatu da Wiggle taldeko japoniarra alde egiten, Jagiwara, oso oldarkor aritu da Wiggle taldeko txirrindularia, Emma Johanssonen taldekidea, denak bilbil eginda, eta ikusiko duzue nola txirrindularien taldekidea Jagiwarak nola eraso egin duen berriz ere. Lasaiantzean Emma Johansson atzo tripako minekin gaizki pasa zuen, erroiupeko egin eta gaur bete-betean aritu da hor Jagiwara, Leinskatzaga bidean eraso kolpea joz, baina ez du bere asmoa lortu alde egitea, baina lasterketa gogortzea lortu du. Sekulako zalaparta izan dugu hor, eta Wiggle taldea benetan oldarkorra aritu da bigarrenez, saiatu da japoniarra, multzoa 31 zen eta apurka murrizten joan da, eta hor azken erasoa, Emma Johanssonen erasoa azken metroetan, igoerako azken metroetan, ziztu bizian atera da Suediarra, Suediako txapelduna, iaz emakumeen Euskal Biran 3. amaitu zuen txirrindularia, eta bere atzetik aitaren metzean atera da Carmen Small, Zerbelo taldoko estatu batuarra. Carmen Small 3. zen zerkapen nagusian, Lota Lepisto liderraren taldekidea, Carmen Small, estatu batuarra esan dugu moduan, 35 urteko txirrindularia, eskarmentu handikoa, Coloradokoa, Durango herrikoa, eta Emma Johanssonek sekulako erakustaldia eman du. Mentafrian gora lasterketa txikitu, nahi eran aritu da Suediarra, eta sekulako maila duela erakutsi du. Atzoko arantza ateratzea nahi izan du txirrindulariak, Torretako Ama Virginia hor, txirrindularien zaindaria, eta tontorrera bidean Emma Johansson, tontorrean onena Carmen Small izan da, eta bigarna Emma Johansson esan dugu. Carmen Small tropeletik atera dela, bat egin duela berarekin, eta azkenean bi txirrindulari hauek aurrera egin dute, hor azken metroetan, hankartapetik Carmen Small, bigarrena Emma Johansson, da hirugarrena Sveitzer, aldapa bera alde egin dute Smallek eta Johanssonek, eta hor tartea egin dute, jaitxiera azkarra egin dute Johanssonek eta Smallek, eta ondo elkarru lertu, eta biak bakarrik heldu dira Eskoriatzako helmugara, esan dugu moduan, tontorretik helmugara 7 kilometro, besterik ez. Hor, Ane Santesteban migarren multzora heltzen, bikain aritu da gaur oreretarra, maila ona emanez, bigarren multzoan sartu da, 14 segundora, eta onda hemen lasterketa burua Emma Johansson, aurrean Carmen Small, 42 zenbakia, erreleboak emanez, ondo elkarru lertu, eta beraien artean jokatu dute garaipena. Emma Johansson aurten Flanderako turrean bigarren sailkatu da, Gante Bebelgemen 9. Alfredo Bindan 4. eta Estrade Bianken 3. emaitza onak, eta gaur lortu du denboraldiko lehen garaipena azken kilometroen jadanik. Lasterketa burua, atzetik multzoa, 18 txirrindulariko multzoa, eta honen bestez garaipena sprintan jokatu da, eta azkarrena Emma Johansson Suediarra izan da, bere atzetik Carmen Small sartu da, eta 14 segundora 18ko multzoari denbora emanez, 3. Giorgia Broncini Italiarra izan da, Wiggle taldeko txirrindularia. 4. Lota Lepisto liderra izan da,
eta bosgarrena Amanda Spratt, australiarra, eta honen artean sartu da Anne Santesteban. Horra hor, garailea bere taldekideen zorionak jasotzen, eta laizter entzungo ditugu protagonisten hitzak. Bueno, igual no fue el plan que me voy a ganar esta etapa, pero hemos intentado hacer algo y atacar, y por lo menos la última subida hemos visto la bajada, y ya pues el año pasado también tuvimos esto y lo conozco bastante bien, y la meta estuve más cerca que el año pasado, y por eso pues estuve yo con Carmen. Euskal Biran azkenean 26 segundora sailkatu da Wiggle High Five taldeko txirrindularia. Anne Santestebanen denbora berdina egin du berbera, eta honen bestez 26 segundo galdu ditu. Hemen Emma Johansson. Beste helmugaratze bat, orain hirugarren sailkatu den Carmen Small, estatu batuarra. 35 urteko txirrindularia, Cervelo taldeko txirrindularia hirugarren sailkatu da, bere taldekidearengandik, Lepistorengandik 8 segundora, eta hemen Irene Usabiaga, euskaldunik onena izan da, 18 segundora sailkatu da, eta leher egin da bukatu du euskaldunak, aitzin etapa, eta benetan maila paregabe emandu gaur Irene Usabiagak. Trebea da erroiupekoetan, bihartik aurrera ez du aukera handirik izango, baina gaur bere helburua bete du. Irudietan Tiffany Cromwell, Australiako selekzioko txirrindularia, hau ere favorituetako bazen, baina ez da hain ondo aritu. Saiatu da bai, baina azkenean Lota Lepistok baino 13 segundo gehiago behar izan ditu. Egokiera ona bizikleta gainean, ona hemen Tiffany Cromwell, azken metrotan jadanik, aldapatxo bat izan dute ibilbidean, zer askorik ez, laua zen, eta azkenean Cromwellek 4 minutu eta 25 segundo behar izan ditu ibilbidea burutzeko. Orain, irudiotan Elisa Longo Borgini, atzo Durangon bigarren sailkatu zena, gaur ordea 11garren sailkatu da. Tiffany Cromwellen denbora berbera egin du, 13 segundora sailkatu da. Elisa Longo Borgini bera izan da azkena ateratzen eta helmugaratzen, eta honen bestez garaipena Lota Lepisto Finlandiarrarentzat izan da, pozarren zen. Lota Lepisto 26 urteko Finlandiarra, eta entzun ditzagun gaurko irabazlaren da lideraren hitzak. Oso harrituta dago bera, harrituta, dena emandu ibilbidea, dena emateko zela esan du, eta benetan harrituta dagoela gaurko emaitzarakin. That's amazing, that's cool. Banekin lehenengo postu eta aurren ibiltzea zai izango zala, hemen munduko hobenak dare, baina bueno, helburua baizan lehenengo euskalduna izatea, maiotxurie lortzeko, eta bueno, gustora etorri naiz. Gustora gelditu naiz, duda asko neuzken Bizkarreko minekin etorri naizelako, aurreko egunetan ezin nintzen bizikletan igo ez da, eta orduan gaur maiotxurie irabaztea asko gustatu zaitu. Eta hementxe daukazue emakumeen Euskal Birako lehen liderra, Lota Lepisto, 26 urteko Finlandiarra, Finlandiako txapelduna, aurten hirugarren sailkatu da Payot Hills klasikoan, 4 segundora bigarren Clay Rose, Britainiarra hirugarren Carmen Small, 4garren Evelyn Stevens bederatzira, eta 10. Ashley Mullman. Erregulartasunaren maietare berak jantzi du, Lota Lepistok, eta lehen euskalduna Irene Usabiaga izan da, esan dugu moduan 18 segundora, eta bihar lehen etapa jokatuko dute Eskoriatzan.
Gabon guztioi, emakumeen Euskalbirako lehen etapa jokatu da gaur, Eskoriatzan hasi eta amaitu da, 76 kilometroko saioa egin behar izan dute txirrindulariek, eta irteera lerroan bibaja lotoko Susana Zorzi italiarra atzo lepaustaia apurtu zuen erorita, eta baita Bizkaia Durangoko Hogebom iruditan duzuen Holandarra sinatu du kontrolean, baina euri hasi du urten aurretik eta ez ateratzea erabaki du atzo sekulako erorikoa izan ostean. Bueno, bai, arazo txikitzu batzuk ginuz, arroz ate baterako jauz izan, aginek para bat aginek apurtu dauz. Baina, gaba ez dugu inondo lo, baina berak animuitu dago eta orduen, gelditu gara urtengo da bera, zeberak nahi du. Eta urtengo da bera eta segun zelan doien eta, edo aguentuko da bera edo txarto sentitzen da, geldituko dala. Gogo handiz egartekuz hor pare baneska, eta ia, asmue da, lehenengo euskaldunena maiotak aur jaztia. Bai, esan pozik, pentsatzen nuen demora gehiago galtzea, baina erlojupeko bizikletai gabe, inun, baina ixe pozik zia esan. Gaurko lehen etapa, nolako izango da? Guk Emilia Farin daukagu 7. sailkapenean, eta, saiatuko gehi mantentzen eta gero zoze igual mugitzen ere. Zein intentziokin zatozuna? Ni aurrean zartzea, puntuak hartu nahi ditut joko olimpikoetara joteko eta saiatuko nahi zei lortzen. Enaiz oso indartxu iristen, pixka berdenago, gehiagik korritu gabe. Mino, ritmo hartzea, disfrutatzea, gaina etxean, eta, pozik nago, haber zer datzen den. Nola doa zure esperientzia, Belgikan? Polita izaten, nahi da, diferentea. Korredora asko gaude, klasika gogorra dira niretza, mino asko ikasten, eta, puntu hartzen. Espainiako selekzioarekin, denak euskaldunak zarete, dira denak? Bai, gehienak. Guretzak karrera importanta da, gure ekipoak ez datozten ez, Ramon Txokindola mix bat eta hemen txalde. Agertzeko esperantzari bai, karreran? Gaur liurratzeko esperantzakin. Ez dakit, lehenengo portua esan dute pixka gogorra dela, mino motza, orduan ez dakit, eta bihar igual pixka lagoa daukela. Pues he tenido un día súper mal ayer, estuve con problemas con la tripa y pues no pensaba que podía salir, pero al final ha relajado un poco y estuvo un poco mejor para hacer el prólogo y pues he dormido bien y pues a ver cómo responde el cuerpo, ¿no? Eso es. ¿Qué intenciones tenéis para trabajar para allá? Sí, lo que pasa es que siento bien, los piernas está bien, solo pues ya sabes también si tienes problema con la tripa que no pueda hacer nada, pero pues siento mejor de momento y hay que ver. Hortxe duzue gaurko lideratzo etapa irabazi duen Lotta Lepisto finlandiarra mailatoriarekin, eta gaur badirudi osatu egin dela Emma Johansson eta bera izan dugu protagonista nagusia irtera lerroan jende ugari, eta hemen gaurko profila 76 kilometro da 6 metro eta 3 gain untzila 3. mailakoa eta leintzkatzadakoa Bentafria 2. mailakoa helmugatik 7 kilometrora. Etapa laburra, ziztu bizian egin dute txirrindulariek eta esan bezala irtera lerroan ikusmin handia endeslepo egon da Eskoriatzako irtera eta Iruterrietan eman zaio hasiera lehen etapari eta esan bezala ziztu bizian ekin diote egunari txirrindulariek. Aipatu lehen orduko batez bestekoa, orduko 40 kilometrokoa izan dela. Kontrolpean, hasiera batean Biankik nahi izan du etapa kontrolpean eramatea, baita liderraren taldeak Txerbelok ere hortxe duzue Lotta Lepisto finlandiarra, 26 urteko finlandiarra, maillot horiarekin gaur ere bikain aritu da txirrindularia eta oinatiko pasaeran, tarteko helmugan, Esbeitzer tarteko helmugan, esan bezala, lehena Lepisto bera izan da, bigarrena Bekemans, da hirugarrena Ana Trebisi italiarra. 19. kilometroan, honen bestez, Lepistok bere asmoak erakutsi ditu tarteko helmugetako maillota janstea, hortik arrasatera
jo dute, txirrindulariek, denak bil-bil eginda, eta Arrasateko tarteko helmugan 31. Kilometroan euskaldun bat izan da onena, Biorreiz taldeko Ziortza Isasi, bigarrena Bekemans Loto taldeko izan da, eta hirugarrena Lota Lepisto liderra. Hortik Arrasatetik Ontzilara bidea egin du tropelak, hortxe Ollarrak, Ane Santesteban, Zerbeloko txerrindulariak, eta hirugarren mailako mendate honetan Gabon guztioi, emakumeen euskal bira hasi da gaur Jurretan, 29. ekitaldia aitzin etapa izan dute gaur. Lanerako txirrindulariek Jurretan hasi eta bukatu da 3 km eta 3 metroko erroiopekoa, eta erabat laua izan dute erroiopekoa txirrindulariek, eta arratsaldeko 5 eman zaio hasiera Santa Polonia auzoan eta Jurreta herrian bukatu da. Irudietan, gaurko garailea irtetzen. Lota Lepisto, Finlandiarra, 26 urteko Zerbeloko txirrindulariak ustekabea eman du gaur Jurretako helmugan, denborarik onena egin eta gero. Irudietan, Evelyn Stevens, orduko errekora daukan estatu batuarra, eta Rontzini ere, irudietan, Lurrez Oiarbide, Bizkaia Durango taldeko txirrindulariak gaur 25. zeilkatu da bigarren euskaldunik onena izan da. Arabarra 20 segundora iritsi da gaur, eta irudietan Evelyn Stevens, Goels taldeko estatu batuarra, eta hemen gaurko garailea helmugaratzen, Lota Lepisto bere marka 4 minutu eta 12 segundo. Orain helmugaratzen Dorleta Eskamendi. Eta 51 segundora zeilkatu da Evelyn Stevens, helmugaratzen 9 segundora zeilkatu da laugarren tokian, orduaren errekorra daukan emakumea, favoritotako batzen bera gaur irabazteko, baina laugarren postuarekin konformatu behar izan du Lourdes Oiarbide. Hor, Arabarra 20 segundoko atzerapena izan du, eta hemen beste euskaldun bat, Ane Santesteban, Ale Txipolini taldeko oreretarra, hau bere ondo aritu da, 26 segundora amaitu du gaurko erlojupekoa. Atzo 9. izan genuen Durangoko emakumeen sarian, klasikoan, lehen euskalduna izan zen, eta gaur maila honean aritu da Ane Santesteban. Esan bezala, Ane Santesteban 26 segundora zeilkatu da gaurko aitzin etapan. Denborak aurrera inala, ustekabea handitzen joan da irudiotan. Lepistoren taldekide Asley Mulman Hego Afrikarra, iaz bigarren amaitu zuen emakumen euskal bira gaurko ere favorituetako bat zen, baina azkenean Hego Afrikarra 5. tokian zeilkatu da, 10 segundo gehiago behar izan ditu bere taldekideak baino. Bere taldekide Finlandiako txapelduna Lota Lepisto. Asley Mulman aurten ez du aparteko emaitzarik izan, iaz esan bezala bigarren amaitu zuen emakumen euskal bira, laugarren Estrade Bianche, baita Fleche Balon ere, eta Hego Afrikako txapeldun izan genuen iaz errepidean, baita erlojupekoan ere. Zerbeloko txirrindulariak gaur bikain aritu dira, aurreneko 5 tokitan 3 sailkatu baititu. Azken metrotan jadanik Asley Mulman Jurretara sartzen, eta
Lepistok baino 10 segundu gehiago behar izan ditu, 4 minutu eta 22 segundu behar izan ditu, 3 kilometro eta 3 metroko ibilbidea egiteko horra helmugaratzea, eta honen bestez, 5. postua Mulmanentzat. Hor bere marka. Eta hona hemen gaurko protagonistetako bat Emma Johansson. Azterketa hortik botaka aritu da, dudan izan da bere partaidetza, azkenean medikoaren oniritzarekin parte hartzea erabaki du, eta bere onenean espaldin bada ibili, azkenean nahikoa egin du Suediako txapeldunak iaz 3. amaitu zuen Emma Johansson.